izaera ordinarioa emango diogu pleno honi irailekoa izango balitz bezala. Ordu, 13 puntu ditugu izaerendan tratatzeko. Lehendabizikoa izango da 2018ko uztailaren 19ko udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren zirriborroa onartzea. El primer punto es la aprobación del acta del pleno ordinario celebrado el 19 de julio de 2018. Aktarekin beste aukera bezala. Ados, orduan aldeko bozkak. Hurrengo puntua, alkatetzako ekaina, uztaila eta abuztuaren dekretuen berri ematea. Dación de cuenta de los decretos de alcaldía de los meses de junio. Barkatu. Egida. Zuzena juna ezazuta egida. Uztailan, gauzeko plenoa ospatu genuen, uztailak 30ean, denok bertan ez ginen egon, orduan kontutan izan egon ginenak. Digo que el pleno del 30 de julio fue de carácter extraordinario, no estuvimos todas las personas de aquí, entonces tener en cuenta cara a la votación. 2018ko uztailaren 30ko udalbatzarrak egindako aparteko batzarraren zirriborroa onartzea. Aprobación del acta de la sesión extraordinaria con fecha 30 de julio de 2018. Hemen ingenuna izan zen zuzten horrekuntua eta prestamoarena eta guzti hori. Aldeko bozkak. Vale. Bestelana bozkatu duzue? Bai. Egon zineten bai. Eta hurrengoa bengoan bai. Pizarro ez. Alkatetzako ekaina, uztaila eta abuztuaren dekretuen berri ematea. Dación de cuenta de los decretos de alcaldía de los meses de junio, julio y agosto. Gauzatxo pare bat, bigarren horri aldean, obra eta eregintzan agertzen da inbeste taberna ordutegi berezia. Behar bada, galderrogotan egin behar genuen argumento hau eman beharko genuen, baina guaintxe aprobetxatzen dugu dela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ordutegi bereziak, bi esezik, Altamira eta Oteginea direlako. Orduan, galdetu egiten dugu, alkate inoiz bildut aldan bizilagunekin, hau guztietaz hitz egiteko, zen badakigu aspaldi danik dagoela ia hemen aurkeztuta, ez dakizten bat, 81 firma uste bizilagunena, eta beti kejandare ez dela inoiz bildu beraiekin, hauetaz gain hitz egiteko, eta ez da beraien iritsi edo jasotzen. Orduan, hori da galdera. Nien izuzien elkartu, baina zerbitzutako delegazioa izan da egaia kudatu duena, eta badakit irizpide batzuk hartu zirela, eta horiek komunikazio aldetik eman izan direla ere. Beste gauza bada, azkenen kostioan jartzea udaletxe honek hainbat ekintza edo ekitaldietan ordutegi hori luzatzea. Hori beste debate bat izango litzateke ere, bagian, nizbait ere baita aztertu beharko genukeena ere, noski. Horrengo puntua, kontu hartzaiek iraileko kontratuei dagokien ingeraren berri ematea, reparos del interventor sobre contratación correspondientes al mes de septiembre. Hemen, jabintzat hemen repasatzen, hiruzpalau kontratu berezia zuzenuta daude, eta datozen asteetan, espero dugu horiek ere baita ebatzita eta martxan jartzea. Hurrengoa,
Agijupensen adierazpena pertsona nagusien bira dela eta Gipuzkoan eta Urrizako herrian. Manifiesto de Agijupens a raíz del giro o de la gira de los mayores de Gipuzkoa en Gipuzkoa y Ordizia. Bueno, duela pare bat aste, Zuaizti elkartetik deitu ziguten komentatzeko bira hau nola zegoen, eta bueno, nahi zutela baita eskutitz bat edo udaletxeari edo eman. Konpromiso sortu genuen hori zuzenean plenoan gaizerrendan sartuko genukela eta horrela egin dugu. Egita baita bertan berekin edo izketan edo analizatzen aztertzen eskatzen zirenak, gehiengo batetan udal honek ja aspaldian martxan ditula hainbat politika bereiek egiten txuzten eskaerak edo aurre egiteko eta bueno, principioz funtsean manifestoa bera nik uste denok partekatzen degula. Egi da, zati zen dutela, hainbat ataletan, bata pentsioen inguruan dagoki ona, eta hor ere, gure partetik ez dago pegarik, behintzate horiek ere baita onartzen bait ditugu, eta gero bestalde, sartzen dira hainbat puntuetan. Orokorrean komentatzeko, demografia, pentsioen iraunkortasuna, eta horiek dira komentatu judanak, gero bestalde, badotxarik izkiote hainbat eskaera, eta hauek ere, nik uste zentzu horretan udalau beste udaletxik konparatuz alderatuz eredugarria dela, dola ja 30 urte edo bultzatu dituen politiketan bai jubilatuen etxekin mantentzeko erlazioa edo jubilatuen etxeko edo Zuaizti elkartearen nahi zuzen ere iraunkortasun ekonomikoa mantentzeko edo beste batzu. Eta gero, bestalde ere egintzakoarekin baita agertzen dira hainbat proposamen, eta hauetan ere, nik uste ez horrela da, ja azkeneko legealditan udal honek erreztu ditula hainbat gai irrikatosanarekin zerikusia duena, hainbat politika basku lagunko jabaita bultzatuz, edo helduen hezkuntza aktiboa edo bultzatuz. Alde hortatik, gu behintzat honen alde edo egingo dugu. Falta dana bakarrik, ez ziguten esan eta hemen idatzian agertzen da, bilera bat edo egitearena. Hori ez genuen zehaztu beraiek etorri ziren, eta bagian, hau da, pendente dagoen gauza bat baita beraiekin, bagian, aztertzeko nahiz eta hemen ekalean helarazi bere proposamena zein den. Ni gauzatxo bat dauketezke ez dauket oso garbi zertarako eskatzen duen, eta zen funtse dauke hau, bere aurrekontu egokiarekin pertsona nagusien zinegotzitza eskatzen dugu. Orduan ez dakit oso garbi zertarako dan edo eta ea hoi behar dan edo, esaten dezeren ez dakit oso garbi dauketen hori horrela behar dan edo ez. Behar bada berdintasunaren mailan jartzen bali maia helduk ere altzeko izango dira. Idatzi hau edo proposamen hau orokorra da, Gipuzkoako edo Euskadiko herri guztientzat. Orduan, egia da, erraitateak desberdina direla herri guztietan. Gure kasuan, nik uste betian kontuan hartu ditugula. Helduak, nagusiak, parte hartzeko eta bultzatu dugula. Beraien partaietza hainbat aholku batzorretan eta abar. Orduan, alare, hori zehazteke izango litzateke berekin pendiente dagoen bilera honetan edo. Sí, bueno, en principio, claro, aparte de Agijupens o aparte de la Asociación de Jubilados y Pensionistas de Ordizia, también hay otros colectivos de personas mayores que también suelen formular reivindicaciones del mismo tenor, ¿no? Yo ayer estuve con Nagusilán, ellos me consideraban me trasladaban que existiendo ya un Consejo Asesor de Bienestar Social en el que participan tanto Zuaizti, las dos asociaciones que están, que igual no veían
prioritario el tema este, ¿no? Pero bueno, se puede valorar en su momento y yo por mí, bueno, a futuro no habría ningún problema, ¿no? Porque presupuesto, aunque no haya partida específica para personas mayores, hay una partida para Zuaizti que es potente y luego hay otro tipo de actividades también relacionadas con las personas mayores, como servicio de domicilio, etcétera, etcétera, que también van relacionadas. El englobar todo en un presupuesto único dirigido a personas mayores, pues no sé, porque la atención domiciliaria también va dirigido a menores, va dirigido a personas con discapacidad, en fin. Pero bueno, esto se puede hablar en esa reunión que podemos proponer a la Junta de la Asociación y hablarlo con ellos y desarrollarlos. Lo que sí es cierto es que de los puntos, por la reunión que tuve ayer con Agusilán, ¿no? y las reuniones que tengo quincenalmente con la asociación, la mayor parte de los puntos que han desarrollado aquí están desarrollándose en Ordizia y con una buena dinámica, por ejemplo la relación con los centros, con el centro Zuaizti, ¿no? Pero bueno, es cierto que hay que avanzar y en esa línea también, pues la misma mejora de la cartera de servicios sociales va en esa línea. La mejora de la atención domiciliaria que se está produciendo, que ya pues de unas 3.900 horas que estábamos el año pasado, hemos alcanzado ya la cifra de 5.200, 5.300 horas ya en este mes, pues es un aumento del servicio a las personas mayores. Y el proyecto de centro de atención diurna, que ha salido hace unos días también la subvención de Diputación para poder ejecutarlo, pues yo creo que avanza también en esa misma línea. Pero sí es cierto que, bueno, que hay que considerar a las personas mayores como agentes activos y que las fórmulas que vayamos arbitrando entre todos, pues bueno, se irán poniendo en marcha. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, Ortzeko Alderdi Sozialistak aurkeztutako mozioa Alzheimerraren nazioarteko egunaren ospakizunari buruzkoa. Propuesta de moción relativa a la celebración del Día Mundial del Alzheimer presentada por el Grupo Socialista de Ordizia. Bueno, como podéis ver ahí hay una hojita en la que pone retirada de la moción. Eso fue porque presenté una anterior que iba dirigida a la Junta de Portavoces y por un error ahora, o sea, pedí que se retirara esa y introduje la que iba dirigida a pleno. Y aunque vaya con un poco de retraso, pues el fundamento, tiene todavía fundamento en la medida en que solicitamos del Gobierno de España que elabore ya el Plan Nacional de Alzheimer, que ya viene un poco retrasándose, a nuestra manera de ver también, demasiado tiempo, y esa es una de las exigencias que no ha perdido actualidad a pesar de que el Pleno se haya pospuesto a estas fechas, ¿no? Yo os leo los 4 puntos porque la fundamentación yo creo que todas la conocéis. Muchos años hemos hablado sobre el tema del Alzheimer. En estos momentos son en torno a 12.000 familias guipuzcoanas las que están afectadas por la enfermedad. Y es una enfermedad que de momento pues no tiene una cura ni un tratamiento que pueda resolver el problema, ¿no? Y genera además un entorno pues con bastantes problemas. Os voy a leer los 4 últimos puntos, que es lo que se solicita en la moción. Por un lado, nosotros proponemos al Pleno que el Ayuntamiento se declare institución solidaria con el Alzheimer. Somos conscientes de que este Ayuntamiento ya está trabajando con AFAGI en concreto y llevamos muchos años trabajando, pero esta declaración ya sería una base sobre la que ya cimentar luego posteriores programas, ¿no? Y queremos apoyar también la iniciativa de la Confederación Española de Asociaciones de Familiares, CEAFA, que reivindica la puesta en marcha de una política de Estado de Alzheimer, y confiamos en que el Plan Nacional de Alzheimer diseñado para tal fin sea una realidad en breve. Igualmente, el Ayuntamiento de Ordizia se compromete a continuar con su apoyo a la asociación AFAGI a través del mantenimiento del programa de información, apoyo y asesoramiento sobre Alzheimer que la asociación gestiona y ofrece en la oficina ubicada en el Centro Social Zuaizti. Asimismo, el Ayuntamiento se compromete a colaborar en la medida de sus competencias y posibilidades presupuestarias en cuantos planes, programas, proyectos y acciones vayan dirigidos al apoyo a las personas enfermas y sus familias y personas cuidadoras, a la sensibilización sobre la enfermedad y a la investigación. Es un poco lo que... Aldeko bozkak, votos a favor. Hurrengo puntua, udalangileen soldataren igoera 2008-rako. Subida salarial de los empleados públicos
para el 2018. Nik bakarrik gauzatxo bat zuzenketa txiki batzuk. Euskarazko testuan, hirugarren paragrafoan, aurrekoaz gain, esaten du zatitzen ditu urtarrilatik ekainera eta uztailiatik aurrera abendura, bai? 1,1% da urtarrilatik. Baina horri gehitzen zaio beste 0,05, eta ala, de manera que es 1,75 a partir de julio. Digo que diferencia en dos la subida en dos tramos o en dos periodos. Entonces, bueno, hay un poco lío. En euskera dice urtarrilaren izan behar. Deskusten dezue aurrekoz gain, hori ondo dago, ez? Hori ondo dago. Baina gaizki dago, lehenengo puntuan akordio proiektuan hartzea uniko 21,5 soldata igoera bat 2017ko abenduaren 2008ko urtarrilaren bateko eraginarekin. Hor gaizki dago, baina bueno, da zuzentzea eta gaztelerazkoan da así para el año 2018 con efectos 1 de junio dice y es 1 de enero. Bizati dare. Desde el 1 de enero hasta el 30 de junio y del 1 de julio a 31 de diciembre. Dos periodos con dos retribuciones diferentes, que luego además habrá que sacar el cálculo medio de lo que supone eso, ¿es Miquel? Bestea aurreatzeko, ¿es? Es el 1,5, que es desde el 1 de enero todo el año. Y a eso solo desde el 1 de julio a diciembre se le suma un 0,25. Y se consigna en nuestro caso un 0,30% más en caso de que se implanten una serie de medidas. Lege hori esaten da. Eta hori onartzen da honetan. Gero, bueno, gauzatxo bat, bai? A ber, ni badaukeu dena, badakigu aurkeztu zutela atzo langileak idatziren bat, gaur beraiek aurkeztu zuten. Orduan, nahiko nuke beraiek aurkeztea, beraien proposamena, zeren behar bada, bozkatzerakoan, behar bada, sartu beharko da hori, proposamen edo emendakina bezala. Utziazu igual agian horrekariak edo planteatzea ezer berai izan edo pasa horretik. Bueno, komentatu pendiente dugun gai batela hauen zuzen ere, konpromiso batzuk ditula udal honek, eta baduela 3 aste bat edo langile batzordeko kide bikin egon nintzela bi gai edo zuzentzekotan, hauzan horietako bat, eta kasu honetan hitz egin genuen izan zen, gutxenez legalki zena edo martxan jarri, eta gero beste partea ikusi nola egin edo. Lehengo astean labeko kidearekin baita egon nintzen, eta berak pixkat sorpresa edo hartu zuen, eta eskatu nion mesedez beste sindikatuarekin baita hitz egiteko, atzo bertan egon ziren biak elkartuta, eta nik gaur goizen jasoet idatzi hau, nun eskatzen den urteko igoera 2,75koa izatea. Ni goizean, langile batzordeko kide batekin hitz egin dut, luze, honen inguruan, eta aipatu diot, eta goratu dugu baita, lehengo urtean gertatu zen gauza berbera. Nahiz eta gauza bate bozkatu, legalki igoera, aplikatu zen igoera, aplikagarria bat dela. Baina, nik bere momentuan ere baita komentatu dugun bezala, eta aurrekontu honetan jasota dugun bezala ere hasiera-hasieratik, funtsa bat edo deposito bat dago guzti hori gordeta, nagokion momenturako bitzat hori egiteko. Orduan, nik zuzenean proposatzen nuen, legalki edo legez bete daitekena onartu eta txertatu ere baita idatzi honetan, deposito horren sortzea diferentziarekin, 2,25ko diferentziarekin, liquidazioaren remanenteran kontura. Eso es lo que me habéis entendido vosotros, ¿no? Ni ala guztiz ere gustatuko litzaidake berei entzutea, bozkatu baina lehenago.
Josi, ez da Probando, haupa bitu. Aipatu ere, ui, Jesus, aipatu ere, bueno, idazkaria langile batzordeko kide bat eta ni neronek ere baita egon ginela baita bilera batetan aparte baita egiten, duela jarri bat aste. Bueno, el tema este, yo creo que ya todos sabéis perfectamente cómo va. Efectivamente, Josemi por una parte estuvo con nosotros y creo que también estuvo con David en el sentido de que para comunicarnos lo que iba a plantear en este pleno, que era la subida legal establecida por Madrid y por Vitoria, o por Madrid en este caso. Y bueno, eso ya lo asumimos porque sabíamos que efectivamente los 3 últimos años ha pasado lo mismo. Entonces, nosotros llegamos a un acuerdo hace 3 años para la subida salarial de los años 16, 17, 18 y 19, que era el IPC más 1,15, y igual que en años anteriores, cuando ha llegado el momento de la subida salarial, nosotros lo que sí hacemos es hacer una propuesta para que se aplique el acuerdo al que se llegó en un pleno en este ayuntamiento que supone esa subida. Entonces, lo que hemos hecho es simplemente presentarlo por escrito de que la subida acordada por el ayuntamiento con la Junta de Personal para este año es la del IPC del año pasado más 1,15, que supone el 2,75, que es exactamente lo mismo que hicimos el año pasado, y a raíz de ese acuerdo de pleno se nos pagó el 1%, se nos subió el 1%, que era lo legal, y el 1,75 restante pues se quedó pendiente de que se busque una fórmula para poder recuperar ese poder adquisitivo. Entonces, cuando ha llegado la subida salarial de este año, pues hemos hecho lo mismo. El acuerdo firmado por nosotros y por el Ayuntamiento y aprobado por pleno es del IPC más 1,15. Y eso supone el 2,75 y es lo que hemos hecho, plantearlo de esa manera. Simplemente, no es nada más. Lo que sí queremos decir también es que bueno, que tenemos ahí un 0,15% del 2016, un 1,75 el año pasado y un lo que sea de este año que se quedará pendiente y que hay que buscarle una solución. O sea, porque ya son 3 años y teóricamente ese acuerdo se acaba el año que viene, que el año que viene, cuando llegue la subida salarial, la Junta de Personal correspondiente hará lo mismo. Pedirá una subida salarial del IPC del 2018 más el 1,15. Y con eso se acabará el acuerdo firmado y aprobado por pleno hace 3 años. Y esa es la razón porque cuando haya llegado la subida salarial hayamos planteado simplemente eso, igual que el año pasado, que el acuerdo y la subida correspondiente es el 2,75. Bueno, aparte, esto está aprobado en comisión mixta paritaria y la solución al problema que existe para aplicar lo que había pendiente, también hemos hecho propuestas en la comisión de valoración en el sentido de que puede ir perfectamente como una actualización, entre comillas, o lo que se quiera, de la valoración. O sea, soluciones, la cuestión es buscarlas, pero están pasando años y se queda pendiente y bueno, lo que queremos es que cuanto antes se solucione el tema. Esa es la razón por la que hemos presentado el escrito. Yo lo he comentado técnicamente, la posibilidad que tenemos aquí, bueno, existe la posibilidad de poder incorporar un quinto punto, bueno, sería directamente el cuarto, en el cual recogiéramos el compromiso de generar ese depósito de la diferencia con cargo al remanente de la liquidación del 2018. Yo es lo que propondría, incorporar eso y aprobar lo que es la subida legal con la incorporación de ese punto en el cual ya consignamos ya la partida con la diferencia y nada más. Me parecía que sería interesante también incluir ya un compromiso del ayuntamiento de estudiar ya la fórmula definitiva, porque es cierto que al final, 1 año, 2 años, 3 años, nos podemos ir hasta el 2050 y todavía estamos con cosas pendientes, ¿no? Yo creo que interesa ir zanjando el tema, sobre todo porque, claro, José Mari se va a jubilar y, joder, querrá dejar esto limpio ya, ¿no? ¿O qué?
Yo creo que hay que procurar una reunión, convocar una reunión cuanto antes y luego ya iremos viendo. Bueno, gure partetik, ez da hitz erabili, nekea da, no, ja, kontu honekin, ondo dakizuelako, akordio honen sinadura 2015ean egiten dela. Orduan, pixka eta raroa gertatu leike, baina gure bozkaren zentzua pixka bat langileen batzordearen esku uzten dugu. Ondo dakigun bezala baita ere, aurreko urte batzuetan aurrera eraman ahal izan dira igoerak, momentuan legeak muga batzuk jartzen zitula aurre ikusita ere, 4-5 urte pasatu dira horiek betezianetik eta inolako arazorik ez dute ekarri, formulak jarri dira mahai gainean igoera hauek posible egiteko eta puntu hau plenoan tratatzen dugun aldi bakoitzean topo egiten dugu, legeak ez duen ez uzten formulazio desberdinekin. Orduan, aipatu du Josemik kantitate bat gehitzea eta Iñakik bilera bat deitzea hau konpontzeko, baina ez luke konpondu behar 18koa, konpondu beharko luke 17koa, 16koa, 19ari dagokiona eta honekin luzatu daitezke ez dakigu noiz arte. Ondorengo puntuan dator eta horra agian irizpide berdina izan dezakegu, ordenantzetan aplikatzen den igoerekin, KPI-a eta baino, pixka eta arraroa gertatzen da udal gobernutik adibidez KPI-aren igoera planteatzea eta insistitzea eta gian ados egon gaitezkeko horrekin, baino igoera izatea kopuru altuagoetan gero langileen soldata igoko dena baino, ez? Legea argudiatuz, orduan, noizbait eten behar da hori, guk uste dugu borondaterik baldin badago egin daitekela besterik gabe, beste gauza bat da, ez aurregin nahi izatea, ez dakit ze ondorio motengati, baina hori udal honetan egin da, inongo eragozpenik ez du ekarri, gaur egungo langile guztiek daukate udal honetan igoera bat bere garaian, legeak ere bazirudiena onartzen ez zuena, baina egin zen, ez da inongo abarazurik egon, eta guk segitzen dugu pentsatzen, eta uste argudio bera erabili dugula gaia batera den bakoitzean. Egin aldala. Orain, bozkatzeko garaian, azkenengoan ere esan genuen, eta ja pixat saturazioa suposatzen guk ez dugu, egingo langileen batzordearen eskaeraren kontra. Langileen batzordeak uste badu, nahikoa dela udal gobernuak aurkeztu duenarekin, eta konpromiso horiek barneratzen jarraitu, etorkizun, espero dezagun hurbil batean, hau konponduko dela, guk ez dako erazpeni, baina pixka bat uste ditu beti egoera honek, guk gure esku balego eta gu bakarrik egin bagenezake, guk igoera aplikatu egingo genuke. Baina ez dugu esaten utxean, lehen ere egin dugu. Orduan, egin aldela badakigu. Eta hemen gauden guztio dakigu egin aldela, egin delako eta mantendu delako. Eta hemen inorrez delako etorri kontrakoa esaten, orduan. Ez da gitu. Gure berdina esango genuke. Uste, azkenekon hemen egon ginenen olako debatean, guk esan genuen hainbeste adibide, beste udaletxetan egiten nahiziela, ohiko gauza dela, eta aipatu zen Bilbo, Irun, Donosti, eta hainbeste, eta, hala eta guztiz dugu segitzen dugu gauza berberarekin. Orduan, hori, Egorrek esan do garbi, aukerak badare, legalki eta bestela ere esan genuen geuk hartzen dugu gure responsabilidad pertsonala erabakia hartu genuen momentuan hartu genuenarekin, ez? Orduan guk bat gatoz, eskatzen zuena eta, hemen plenoan onartu egin zena konpromesu hori, ez? Eta posible da egitea, orduan ez dugu oso ondo ulertzen ere berriro debate. Eta beraiek pres balin badare onartzeko, guk ere onartu egingo dugu, baina berak esan dolako, berak esan duen argumentuarekin. Gu ere esaten dugu, pres gaude erabakitzeko igoera beraiek eskatzen duena, eta punto, besterik ez. Yo creo que hay un tema que este ayuntamiento ni ningún otro se puede saltar, que es el principio de legalidad. De hecho, nosotros podemos aprobar lo que queramos, pero luego el señor interventor probablemente diga que eso no es factible, que no es viable y que no se puede hacer y punto. Pero sí es cierto, y estoy de acuerdo también con Bildu, en que se está demorando en exceso la solución.
Entonces, yo por eso propongo que a continuación, enseguida, se proceda a una reunión y determinemos el cauce por el cual se recupere toda esa pérdida de poder adquisitivo, todo ese dinero que está depositado, incluso el que podríamos depositar ahora. Ese dinero tiene que ir al final a manos de los trabajadores, pero tenemos que estimar y concretar la fórmula. Pero yo creo que el principio de legalidad, Mila, pues yo creo que no. Por alusiones, nosotros no estamos en contra del principio de legalidad, estaría bueno, pero de todas formas aquí mismo tenemos en este orden del día algunas otras cosas también que van en contra del principio de legalidad y el interventor hace sus reparos y el señor alcalde firma por decreto que se paguen las facturas correspondientes sea o no legal, y eso es así. Luego de esto hablaremos igual rato largo y tendido, ¿vale? En cualquiera de los casos, insisto, yo no creo que, y el PSOE menos, cuando está gobernando en Irún, haciendo gobierno, y le ha dado una respuesta clara y efectiva a esta problemática. Entonces, no va en contra del principio de legalidad, pues sean complementos, como complementos que luego a futuro... ¿Y qué estamos diciendo? Ya. Que en la reunión que se haga se estime la fórmula, sea complementos, sea valoración... Iñaki, en esas reuniones que hemos entrado y hemos hablado de lo mismo, todas las reuniones hemos salido con las mismas cosas y todavía estamos hoy día en la misma situación. Pero no se ha concretado. Yo lo que estoy pidiendo ya es concreción y punto. O sea, si al final esto se tiene que resolver de alguna forma, no podemos estar acumulando dinero in eternis deum. No, habrá que resolverlo. Sí, y mis compañeros de Irún lo han resuelto con una fórmula que ya se ha hablado en la comisión paritaria y en otros órganos, ya hemos hablado de eso. Bueno, si esa es la fórmula, pues habrá que aceptarla. Habrá sus informes jurídicos y habrá que ver las posibilidades que hay y punto. No me estoy oponiendo a mis compañeros de Irún, que buen trabajo hacen. Bueno, yo comentar que el principio de legalidad aquí lo observamos la secretaria y el interventor, ¿de acuerdo? Nosotros tenemos que determinar. Luego, también comentan con respecto a Irún que el interventor que estaba hace 2 años ya no está. Entonces, también tiene muchas presiones. Entonces, que no es todo tan fácil como se cuenta por ahí, que hay que analizar. Sin más, y que si el acuerdo es el que se ha presentado hoy, no habría ningún problema, estaría legal. Si no, tendría que hacer un reparo, aunque fuese ahora mismo de forma oral, pero estaría obligado a hacer un reparo. Comentarlo, sin más. Una cosa son los reparos que pueda hacer el técnico y otra cosa es la decisión política del propio político. Ya, pero la normativa dice que todo acuerdo que vaya en contra del ordenamiento jurídico es nulo de pleno derecho. Que sí, bueno, Miquel, te insisto, pero es que el señor interventor hace reparos a todo el tema de la contratación y el señor alcalde firma un decreto diciendo que se abone. Entonces, no sé si se aplica o no se aplica, porque se siguen aplicando el pago de esas facturas, ¿verdad? Pues eso. Ni es que está ahí, bueno, a ver. Ocurre por nada. La propuesta es añadir un cuarto compromiso en el cual generamos el depósito con cargo al remanente de liquidación, con la diferencia. Y eso es, al final, el año pasado fue lo que hicimos, este año también es lo que se va a hacer, al final, que al final... El depósito bezala ez zuen jarriko, zergatik ni aprobatzeko lo sea, mozio bezala sartuko luke 2,75. Gero, baina David, berbera da, depositoa da, bai, zergatik da berdera, diferentzia, David. Zeabatikea, baukezu zeabatikea, eta patzen da, edo bestela, bilatu inbertzaio formula bat, patzeko. Hemen ekin dena da azkenean, 2,5 onartu espreski, nahiz eta legalki egoera izan bat, azkenen 2,05koa edo dagokiona eta diferentzia izango litzateke azkenean depositoan gotiko litzatekena. 2018ko igoerak edo kontutan hartuz. Horretarako, espreski horretarako bakarrik. Eta kontutan, udalero kontutan, horrela zatuta dugu. Gure proposamena 2,75koa eta hori onartzea Baina ez aplikatu behar, David. Nik azalpen bat joko zelaia ulertzeko argibide gisa balio badu.
Eta oker baldin banao, nola zuzenduko nahi zen udal gobernuan dauden alderdien gana, oker baldin banao zuzenduko naute beraiek. Baina hemen garbi bi gauza daude, alde batetik. Udal gobernua osatzen duten taldek ez dute gaindituko paperean jartzen duen hori. Horrela adirazi dutelako. Ez dute gaindituko orain, ez dute gaindituko 2,75 hori aplikatzea. Proposatzen dutena da, funts bat sortzea, eta aldenean, ikusiko dugu noiz zen, 3 urte daramagu alden horrekin, baina aldenean ordaintzeko konpromiso hori. Baina alde teknikokitik ere kontu hartzaileak esan du, berak ere ez du bermatuko hori egitea. Orduan, bi aukera daude. Gure iritzi politikoa da 2,75 onartuko genukela, eta eredu horretan ikusiko genuke zein dan alde politikoaren borondatea eta zer dan gainditu daitekena edo ez. Orain, argi utzi du bai alde politikoak eta bai teknikoak ez duela onartuko. Orduan, hori da jokoan da ona. Edo apustu politiko bat da eta 2,75 hori mailan jartzen dugu eta gertatu daia gertatu behar duna, edo nahi da ziurtatu ez dut uste oker nabilenik, ez? Hori da interpretazio zuzena da, ez? Kontuartzaekin lehen noitzegin dut, eta berak aukera eman dit, sartzeko laugarren puntu hori, funts hori, deposito hori sortzeko, hori gordetzeko horretarako, eta gordetzeko funtzio bakar batekin. Eta azkenen hartzen den konpromisoak betalizateko. Bai, baina horrek esan nahi du, Josemi, galdera zuzena da, datozen 15 urteetan lege printzipio hori aldatzen ez bada, datozen 15 urteetan ez da funts hori erabiliko, legea ezingo delako gainditu, ez? Hori da galdera. Gauzak aldatzen hasi direla ere. Bai, baina galdera ez ez. Aldatzen hasi direnez, eta gainean nik uste Iñaki Durodik ondo esan duela baita, bazken ez aukera dauden edo hori aztertzeko bilera baita pendiente dugu, guzti hori itzegin behar dugu. Bai, guztiz ados. Bizitzan gauzak asko aldatzen dira eta ekonomia oso volublea da, baina galdera zuzena da, datozen 15 urteetan, datozen 3 edo datozen 30 lege printzipio aldatzen ez baldin bada, horre egongo da funts bat akumulatzen, gutxienez 4 urte hori dagokionat ez egize pasatuko den aurrean, baina datozen 3 edo 15 urte horietan udal gobernuak kriterio berarekin edo udal gobernu berdina segitzen badu, ez da gaindituko, hori ere garbi utzi behar da. Osea, gaur gaindituko ez dena, legeak ez baduzten ez bihar ez datozen 10 urtetan, baldin badago gaur egun darabiltzuen kriterioaren arabera, ez da erabiliko datozen 10 urtetan. Diru horrengo da, baina ez da aplikatuko. Hori da garbi utzi behar da, gauzak aldatzen nahi dira, bai, baina ez dakigu zenbat aldatzen nahi dira. Vamos, egia esan, bozkatu beharko genuke eta punto, baina ni onaino iritsita eta 3 urte gauza berdinarekin, ez noa, irizpide politikoagatik balitz, ni garbi neukake, baina azkenen eragina langilentzako da. Orduan, nik proposamena postoko nuke, aipatutako 4 puntu hogez gain, beste hori baita txertatuz, eta dagokion diferentzia baita konpromiso hartuz depositoa edo esortzeko. Ni proposatzen dut emendakina sartzea beraien proposamenarekin eta bozka dezagu dena eta gu bozkatzen balin badugu alde, gehiengoa balin bada, total aplikatuko da beraiek nahi duena, suposatzen da. Ez gu nahi duguna ez legalki aldeena. Zuek nahi dezuena. Bueno, legalidadeak usten diguna. Legalki zer aldatu egiteken, ez bada, egizeneko nuke, da, ekaina arte dagoen, hor dagoena. Eta batez besteko izan betzatek esatik dago, bi epe daude, ekaina arte eta abendu arte beste bat. Orduz, batez bestekoa, akin dezazuen dela, igoera 1,6 bostekoa. Hori da, batez besteko igoera. Hori da, onatu diteke. Bueno. Pentsa, a ver, ondo hori, ez dakit kantidade okupuru horregatik izan dartu, ze akordio baita esaten do, egiten den igoera aparte, 0, ikusten duzu, nahi desan, consignación presupuestaria del 0,30% para el supuesto que nahi desan. Gero, hori dana kontuan izan behar dara. Ikusten duzu, zer dago hor, finkatuta eta hori onartu daiteke,
hori nabari estres dago jasota aurrekontutan, estatuko aurrekontutan, eta bai proposatzen dela, gehi bat 75 gainetik, un 0,30 nuestro caso, eta 0,0 sí. Gure kasuan, igoera hori posibela, legalki, eta izango litzateke, diferentzien horren gainean, esan. Atzeraria zeruna da, aplikatu ditekeela, zerun hori hartzen duen, en todas las medidas para la implantación de planes o proyectos de mejora de la El plan de ingresos será 0,30. En total habremos subido un 1,95, un 2 y pico, y la diferencia, 2,75, no será la que se dice el 1,1. Bakarrik kontuan izatea hori. Baina hori, podea zura. Zerra autogatzen ezin da. Bueno, izango dugu udal gobernuaren proposena eta gero emendakina. Bueno, udal gobernuak, nik uste berzeren ez errekatuko, aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta gero emendakina, azkenen da gaur niri pasatu didatena, nun esaten duen zuzeniko igoera bat 2,75koa aplikatzea. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioa. A ver, lehenbizi udal gobernuko proposamena ea ondo jasio dituen 6 bozka. 6 bozka alde. Bai. Ez, barkatu bozka. Eta bestea, da langileen batzordeko egin duen proposamena 7 alde. 4 kontra eta abstentzio bat. 4 kontra. Kontuan izan, venga reparoa, hau zekin duara, azken dezazuen legez kanpo dagoela akordio hau. Hau zari, esan edut, adi editik. Digu alkatei dekreto bat firmatzeko. Urrengo puntua, 2011ko ordenantza fiskalen onarpena. Aprobación de las ordenanzas fiscales de 2019. Bueno, hemen pasatu dugun proposamenean, proposatzen dugun igoera orokorra KPI-arena dela, IPX-arena dela, salbuespen batekin eta hori da zaborren tasa. Kasu honetan, eguneratzeko prezioak eta tasaren printzipioa bete izateko 1,10ko igoera da proposatzen deguna. Gero bestalde, nahiz tamen jaso ez, lehengo egunean izan genuen bileran plantatu genuen ibiaren gainkarga edo 1,50ko rekargori guk beti bintzate alde sozialista eta alderdi jeltzalea kontra neon geha hori aplikatzen, horren hori kentzea edo postuko genukela, eta gero aparte, ordenantza hauek dakartzate proposamen berria, tasa berriak hirigintzako arloan. Astelenean bertan Sandez bilera bat egin genuela, eta atzo bertan eta eskutu behar baita Prozemaniko ordezkariari, proposamen batzuk aparte pasatu guzkigu, eta horren petxatzen dugu, azkenean banan edo plantatu beharko ditugula gauzak zehazteko. Zehaztu behar dinena, funtsean dira azkenen gure ustez, KPI-aren igoera, zaborraren tasa, gero, etxebizitza hutsen errekargori, eta gero, tasa, egintzako tasa horiek, eta gero aparte, urrizioainek plantatu dizkigun hainbat plantamendu ordenantzaz ordenantza. Gu daukiu proposamen bat, kapa edo iotzea, zuek egiten duzue urritik urria, eta guk eskatzen dugu haino naturalizatea. Hoi da, urtari edo abendutik abendua, eta diferentziaia bikoiztea da, aplikatzea zue proposatzen dezuena. Orduan, bat argumento garrantzitsuena da, nolabait, soldatan igoerak eta pensioen igoerak, eta horien guztiak izaten dira normalean IPC abendutik abendua, eta ez
urritik urria, tasak eta gainera tasak sartzen die bigentzia hartzen du urtarrilean, datorren urteko urtarrilean. Orduan guk nahi genuen hori boskatzea, aplikatzea IPC hori. Gu honetan udaletxe honek eta baita beste guztiek horra ingo dutela hartzen duten referentzia beti ezaten da unartu aurreko azkeneko 12 beteko igoera. Kriterio hori, irizpide hori beti izan da erabili izan dena. Baina soldatak, jendea ordaintzen du tasak, eta jendea ordaintzen duen tasa hori, jende hori bere igoera, soldatan igoera izaten da IPC abendutik abendua. Duan kalkula desberdina da. Kasu honetan, abuztutik abuztua egiten bali mazu 2,2 da. Eta egiten bali mazu abendutik abendua 1,1 da. Bikoiztu egiten da tasan igoera. Ulertzen? Horregatik planteatzen dugu, soldatan igoerak eta guztiz nola egiten da, urte hasieran, IPC hori, urte hasierakoa, baino natural, tasak ere berdin izatea. Ez da gehiago eskatzen, esaten edo argumentua bida bintzen. Garbi gehatzen den edo ez? Bai? Nik komentatu, bakarrik ez daudela gure gastu eta bakarrik soldatena. Baitere dago, kanpoko enpresarenak, eta beraiek aplikatzen duten KPI-a askotan da igual da urteirretik urtarrilera, eta aldatzen da ere, kontuan izateko. Bizilagunok normalean geha sujeto pasibo, ez? Normalean, enpresak badare ere, baina bizilagunak kalen ibiltzen geanak eta tasak ordaintzen dituguna orokorki, gure soldata iotzen da IPC año natural. Horregatik nik esaten dut, tasai ere aplikatzeko IPC año natural, besterik ez, igoera berdine. Gero, sarrerekin ordaindu behar dira gastuak, eta gastuetan badaude ere enpresen kontratuak, eta horiek beste erabat egiten dira, aktivitzazio karua izan duzu. Nik, argitzearen eta partez parte joan beharko gehan ez gauzak bozkatzen eta argitzen, honekin sartu baino lehen argitu nahiko nuke ze urtero ez dakit pantomima edo antzerki berdina ospatzen dugu pleno hontan, eta nik pixkat argitu, mesedez Josemi, zerbitzu juridikoak dituzue, hau zuen proposamena da. Eta IBIaren rekargoa hemen dago. Orduan, ezin dezu proposamen bat egin, eta gero esan, zati hori ez, kendu eta egin proposamen bat dana. Ze, esan nahi dut, nik uste dut, juridikoki, ez dakit nola sostengatzen dan argudio hori. Kontra zaude, kontra zaude, baina ez dakit, kendu, eta zu kontra zaude, gu ados gaude, orduan sartuko dugu emendakin bat, baina orain hori, hemen dago, zuen proposamena da, eta orain esaten duzu, hori ez, kendu, esan nahi dut, ezin gehola ibili, eta Iñakiri baita esan nahiko nioke, esaten du, badirudi, zuk esan duzu bere izenean, baina kontra dagola, baina era berean plenoko gaien batzordean esaten du kontra dagola, baina salbuespen bat gaitzen dio. Orduan, gertatzen dira hemen egoera batzuk pixkat kafkianoak dianak, eta salbuespen egoerari ontzat eta oso zilegitzat ematen dugu, eta ados gaude, baina olako egoerak, nik uste hasi beharko ginela ekiditen. Hau da, udal gobernuak egiten duen proposamena. Orduan, proposamena hori baldin bada, gero ez etorri esaten hau ez. Ze beti berdin gabiltza, eta nik uste dut juridikoki ere jakin nahiko nuke, benetan horrelako proposamen bat egin eta gero ez dakit, emendakin sartu beharko zen momentuan, ez dakit nola izango zen, baina hori apunte bezala. Eta KPI-aren inguruan, gu bai ongea nik uste dut Ordizio Arainek egiten duen proposamena zentzu batean zentzuzkoa dela, baina egia da baita ere orain arte uste dugu lanketa bat egin barko dela, errebisatu barko dela ordenantzak eta tasak eta igoerak nola kalkulatzen dien, guk gaur bai iaz eta aurreko urteetan eta erabilidan prozedura ontzat emango dugu, hau da, KPI-aren igoera onartuko dugu, eta hondakinetan guk hasieran adostu gendun bezala esan gendun hor igoera bat gradualki eman bartzala, eta guk proposatu gendun 10% izatea, eta hori ere
onartuko dugu. Baina, bai uste dugu mahai gainean jarri behar dela, eta lanketa bat egingo dela, gero gehiago aterako da lanketaren kontzeptuan ikusteet plenontan, baina lanketa bat egin beharko dela, benetan, ZKP-irekin igotzen ditugun tasak eta zergak, ze oaintxe bertan egon hitz egiten hemen udal langileei ezin diegula igo, ez daki zenbat legeak esaten dula, ez daki zer. Eta gero goaz beste aldera eta esaten dugu gure tasak eta zergak horiek bai igo ditzakegula, ez? Orduan hor, nik uste kontraesan handi badagola eta uste topatu beharko ditugula mekanismo batzuk eta ezarri benetan urtero kalkulatzen ditugun igoera horiek tasa eta zergetan nola kalkulatzen ditugu. Baina aurrerago ere beste puntu batzukin ere azalduko dugu moduan, irutze zaigu zentzu batean hausnarketa bat behar dula eta orain modu azkarrean horrela ez dala momentua eta guk gure aldetik KPI-aren igoera onartuko dugu eta zaborretan 110%. Eta gero ez dakit beste puntu batzuk ditugu, orduan ez dakit nola jungo gean. Igual ordenantza zorrotza jungo nintzateke. Igual kasi gauzak harritzeko lehendabiziko irizpidea KPI-arena baldin bada, nik hori bozkatuko nuke jarraian, eta bueno, igual zaborren tasaia argitzeko eta gero bestetan sartu alizateko. Bakarri, ipatu pantomima esan duzun, nik uste guztiz errespetagarria dela udal gobernu honek azkenean berraztertzea behar duena. Aurreko urteetan ere nik uste garbi esan degula. Jakinda, eta sumituta hori atera bertzela, planteatzen zela hori, sin más, eta beti esan dugu, prendo guztietan, rekargo horren kontran gaudela. Eta hori da azkenean agerian edo utzi nahi duguna, eta hori zilegia da, baita horrela egitea. KPI-aren postoko aldeko bozkak, kontrako bozkak, gero, zaborraren hartuko nuke igual hurrengoa, ez da beste tasa batzutan egon, zaborraren tasa 1,10ko igoera da planteatzen duguna, horren aldeko bozka, kontrako bozka, eta oain ja, jongo gainateke ja, zuzenean ordenantza edo gauza komentatzen, eta argitzen baita zuekin, atzorretxan jaso genuen, eta bazterketa gaur izan egin dugu, datxalden ere, eta gauza zu baita argitzeko dugulako. Lehendezikoan, horrez horreinek proposatzen du, gazteleraz dago, requisitos de bonificación en el IBI, no gozarán de esta bonificación las familias con rentas superiores a 80.000 euros. Modificar la cantidad y reducirla a 60.000 euros. Gu behintzat alderdi bezala edo talde bezala pesate dugu hori aztertu behar dugula. Zakigu ze ondorioak dituen honek, eta guk behintzat mantenduko nuke orain arte mantendu dugun irizpide berbera gutxienez aztertu arte hain zuzen ere proposamen hau. Komentatu baita, agian adore baita epai edotu du, ozerretan bat emarko dala edo, ordenantzak behin betiko onarpena edo jaso ondoren, gero ondoren ere baita aldaketak izan dezaketela. Gure argumentu basikoa da, hori ez, nik uste, gure uste, 80.000 euro renta neto jasotzen duen familia herri honetan izango dira 3, eta hortik aurrea esan nahi dut. Eta uste 60.000 euro familia ugari direnak ere zenbat pertsona dien aldaketa, zenbait diran formatzen duena familia ugari horiek dauke obari bat edo bestea 175 edo 150 uste diela. Orduan, kantidadea guretzako uste dugu errenta nahiko handia dela, eta beste obari baditu beste gaineaz familia ugari diran bezala, eta horregatik eskatzen dugu gestea kantidade horreta. 60.000 euro ulertzen dugu nahikoa dela kriterio baten jakinda familia ugari 3tik seme-alaba 3 gainean gehiago diena. 5 pertsona balin badira, errenta medio hartzen balin badezu, hilekoa zenbaidan ikusten duzu zenbateaino. Eta, ulertzen dugu ere gainaz, kontrasan bat badagoela, esan ez, beste guztiok ugari ez direnak eta zenbait errenta dituenak ze obariak dituen, ez? Eta horregatik planteatzen genuen, kantidade hori gestea 60.000 eurota.
Nik 1000 ez dizut ondo ulertu. Zer da, 60.000, bai, baina bi parejak 60, osea, bikote edo bakarka ni bezala, ez? Ez, familie, obari hori dituenak die, familie ugariak direnak. Bai, ni ez hori dauket. Zu daukezu hori, bi eta familia numerosa. bai. Nahi zut esan, zuk zer da, pareja batek dauzkena, 60.000 eurotatik. Unidad familiar, 60.000 máximo obaria Nik jasotzeko. 65.000 kobratuko banuke ez nuke Ez jasoko. nuke jasoko obaria. Hori da. Alrebes interpretatu daitekelako. Ez da, esplikatzen. Eske, arauan agertzen da horrela, literalki, nahi bali maestu irakurriko dugu, baina irakurtzen bali maestu obaria, garbi dago, zer nola... Irakurrit eta hori ulertu nuen, da, guain zuk esplikatu ez zuen alderantzaz ulertzen. Aha, bale, barka. Gukasun honetan azten joango gea. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioa, ez. Izan dira, 7 alde, 7 alde, kontran ez da botorik, eta abstentzioak, 5. Hurrengoan IAE. Paratu, impuesto de circulación, hirugarrena. Bonificación de vehículos con más de 25 años de antigüedad, artículo 7. Hemen hori kendu. Zirkulazio zerga honetan, 25 urtetik gorako kotxei, obaria edo kentzea da proposatzen dena. Artículo 7 bat agertzen da bonificación del 100% para los vehículos históricos y aquellos que tengan una antigüedad mínima de 25 años. Gure proposamena izango litzateke kentzea 25 urte sartzaro daukean kotxe auto horiek eta utzi bakarri los vehículos históricos, registro baten daren sartuta hoiei bai obaria ematea euneko bestelako guretzako da kontaminante osoa, eta orduan ez dauk ez zergatik gaineaz obari hori eduki behar. Artikulo 7. Artikulo 7, hirugarren exenciones y bonificaciones agertzen dan tokian. Erderaz agertzen da bonificación 100% para los vehículos históricos y aquellos que tengan una antigüedad mínima de 25 años. Guk eskatzen dugu 25 urtekoak hori kentzea eta bakarrik ustea euneko para los vehículos históricos. Baina behar bada egongo die 25 urte baina gehiago dituenak eta historikok ez direnak. Historiko bihurtzen da, bai. Bakendu orduan, aquellos que tengan antigüedad mínima de 25 años en histórico guztiak izango dira, ez? Horregatik ez dauke inungo zentzurik. Bi aldiz definitzen du. Bi aldiz esaten du, eun eukitzea los vehículos históricos, eta punto. A ver, klasiko, izendatzen da klasiko, historiko, ja. Eta, bueno, enbeak esan nahi dona da, termino bat ibiltzea bat, obestea, eta jazta. Ez que bi edie, claro. Baina, bueno, zuk esan... Eta egongo die, segurazkin ikuster, registroan, ez dira agertzen euneko, osea, 25 urte dituenak, ja, historikoak direnak. Hoi ez da horrela. Hoi dago registro bat de vehículos históricos. Bai, badago. Bai, badago, nik ikusta, registro de vehículos históricos. Nik uste dut bakarrik uste zela, urte emaino, gehiago batin baditu orduan ja... Ez dauke inungo zentzurik, orduan jartzea 100% los vehículos históricos y los que tengan más de 25 años. Hoi ez dauke inungo zentzurik, edo da bi aldiz esate gauza bera, edo bi konzeptu desberdinak dira. Bueno, nik esan nahiko nuke berdintzat, osea, 25 urte baino gehiago dauzkenantzako, ondo esan dezun bezala, gehiago kutsatzen dute,
eta azkenen hobari hori kentzea, ni alde nau, iruditzen zaitelako azkenen alternatibak edo gaur egun badarela, garraio publikokin eta gauza askokin, ez? Eta gero bestean nahi nuke esan, historikok izango bali ere baita, nahi iruditzen zaitena da, kotxe historiko badaukena, azkenen luxozko artikulo badala eta kapritxo badala, eta orduan horri hobari ekentzea, iruditzen zaitela, nahi zakit, eta gero astebukeratako bakarrik ibiltzen bado kotxea paseatzeko eta kutsatzen bado, guan dio, asten zehar ibili baino gehiago, zat historiko nahi zutesan antiguok eto dienak, die, askeotan diru ateatzeko ezkontzatan edo, o hobi bezalare baita baldin bada, kapritxo bada, hobari ezkentzea. Nik proposatzen dut, da nahi, euneko ken jarri eta punto pelota. Baina, nire iritzie... Guretzako ederki, oso ondo, baina zuen proposamenen alagertzen zen horrela, baina, bai, ados nago. A ber, gaizki barkatu. Transakzionatu egiten dugu, esaten den. Gauza egia esan gaizki ulertu bat egon zan horrekin, eta nik irakurri nunen, goiekin egon ginen lan zen eta euneko barie gorrin azaltzen da ni hauketen tablan, eta gorrintzeren eta bestek zeren berden, eta nik ulertu nun, zala euneko ordaintzeko gorrintzeolako eta kendu inbartzitzaiola. Eta orduan euki genunen, nik aurkeztu nunen gaizki ulertu bat. Eta baino hortan zeharo, danai kentzea. Historikok izan, oez historikok berdintzaigu, danai euneko 25 urtetik gorakok, danak ordaindu euneko. Hori da proposamena, guaintze bozkatzen da. Buk ere, bai. Yo, a ver, Gero, zer bozkatzen da. yo no sé igual rompo el encanto, pero es que creo que los años que, si no me equivoco, antes estaba en 25, ahora está en 30. Exactamente. Pero bueno, y luego considerar un 600 un artículo de lujo, ¿qué haces? Pero está bien. A mí, perdona, Iñaki, el que hoy anda en 600, hoy en día es para disfrutar del coche y es hobby, y eso lo considero hoy en día lujo la palabra, según, igual ocio, no necesario. Además hay una cuestión clara, ¿no? Más lujo que el tener el permiso de contaminar 4 veces más que un coche moderno o eléctrico, pues más lujo que ese. Cuando lo sacan una vez al año, hostia. Considero que aquí tiene una confusión en cuanto a lo que es un vehículo histórico. Eso es lo primero que tienen que investigar, ¿qué es un vehículo histórico? Porque están confundiendo todos los vehículos que tengan mínimo 25 años como si fueran históricos. Para mí un vehículo histórico es un vehículo que se ha mantenido intacto, no es por el precio ni nada. Y recuerdo que la ley establecía aquí mínimo 30 años. Hay vehículos históricos que no son necesarios, solamente que se mantienen como salieron de estado. Es necesario tenerlo. Aldeko bozkak. Bai. Toki berberan, azkeneko parrafoan agertzen da el disfrute de la exención por minusvalía, eta gu esaten dugu, exención por minusvalía non agertzen da hori? Aplikatzen dauen. Hemen ez da gertzen, baina bai ikusi dugula arauan jartzen du eta galdetuta esan diate beti aplikatzen da. Nahi behar dena da jartzen daitekela. Eta hori zer du. Eta badozue, esatemuna da hori jarri. Aipatzen baldin bada esentzio badagola, hor jarri beharko da esentzioa zein dan, da zenbatekoa dan. Ez du jartzen, justu artikulu hortan. Ja, gauza da, edo jarri araudi orokorraren araberakoa izango dala, baina zerbait jarri beharko da, ze oain momentu honetan ez du jartzen. Araudi jartzen duena jarri, araudi orokorrean jartzen duena jarri. Bale? Ados. Eta bide batez aprobetxatu eta zuzendu ordenantzaz minusbalido ez da esaten. Hori. Bueno, horrengoa laugarrena inicio, bonificación del 90% de accesibilidad y habitabilidad, quitar personas con discapacidad o dependientes.
da esaten duena, eta bueno, hemen kontatzea esaten digu, Foru Arabak ja esaten duena honakoa dala. Una bonificación de hasta el 90% a favor de las construcciones, instalaciones y obras que favorezcan las condiciones de acceso y habitabilidad de los discapacitados. Bueno, guk aratago juten geha, uste dugu oso importante, garrantzitsua dela akzioa edo ilogailua jartzea edozein etxean, ez eta egon pertsona 75 urte baina aldugo edo dependienteak direnak, eta bueno, orduan hori promozio bezala nolabait ulertzen dugu legoke egokia hori, odari hori agertzea edozein tokitan, edozein eraikuntzan. Hala nolabait, de alguna forma, lo que se haría sería promocionar la rehabilitación de los edificios con una antigüedad X, con el hecho de poner un ascensor y bueno, pues entonces entendemos que no solamente es para los discapacitados y dependientes, sino también para cualquier tipo de edificación que tenga que promueva el ascensor, poner un ascensor. Bueno, en este caso lo que hacemos es, tenemos dos tipos de ayudas, una es directa vía rehabilitación, en el cual pues este porcentaje se cumple ya en el propio impuesto, y luego por otra está la convocatoria de ayudas que anualmente sacamos, que precisamente acaba de salir recientemente, para las obras de mejora que se han realizado. O sea, que obari hau dia beste arau baten dago, edozein etxebizitzarako izioarena, eta zergatik ez da agertzen hemen. Horregatik eskatzen dugu kentzea hori, kentzea discapacitado pendientes, ez? Vale, pues ya aplikatu egiten dugu. Proposatzen duena da arauak esaten duena. Gaztelaniaz hartzera du, gaztelaniaz, tiene una bonificación de hasta el 90% a favor de la construcción, instalaciones y obras que favorezcan las condiciones de acceso y de habitabilidad de los discapacitados, pero no obliga a que sean discapacitados para solicitarlo. Entonces, eso. Es que esta... Ez dauke inongo zentzurik hemen agertzea ordenantza arautegia honetan justu ez agertzea hori, eta beste arautegian agertzea obari hori badagoela edozein eraikin, cualquier edificio que se construya o que se haga un ascensor, ez dauke inongo zentzurik. Jarri dezakegu horra bat esaten duena. Ezin dugu gehiago esan. Ikuari dugu dute, horra bat esaten duena. Beste araudi batik esaten duena, beste araudi bat. Hau da, ordenantza fiskala. Baietz. Arau esaten du, orokorrean, obras que favorezcan las condiciones de acceso y habitabilidad de los discapacitados. No dice que tenga que ser discapacitado para pedirnos. Uste duzu? Edo da hortz eskatu dezakek. Gure arauan bai jartzaten duela bantasuna edo agiri batzuk eskatu aurkeztu behar dituzula hori lortzeko. Nik proposatzen duena da hori kentzea da. Gure araudian hartzen duena da gure araudiak esaten duena Cuestión. Se establece una bonificación del 90% en obras que facilitan las condiciones de accesibilidad y habitabilidad de viviendas que habiten personas discapacitadas, que habiten. Aquí no decimos que habiten, la norma foral dice que habiten. O sea, la norma foral dice lo que dice la canilla me invoca y se requerirá la siguiente documentación. Resolución permite el nivel de dependencia de quien sea. A dos. Vale, orduan hori baita danok ados gade. Urrengoa, barkatu.
Nik justu hortan, azkeneko herrialdean hor, markatzen dira zergak ehuneko batzutan. Nik pleneko gaien batzordean planteatu nun, eta hor, obra txikitan, 4,21, babes ofizialeko etxetan 3,12, eta bar, eta bar. Obra handiak gelditzen da bostean, topean dagolako. Eta hor, Mikelek adierazi zigun, bai, foru arauak uzten dula ehuneko bosta arteko igoera bat, eta hori posible dela. Baina nik uste hemen, hau egiten dugunean, horrela egiten baldin badugu aigia 2 aldiz inposatzen KPI-aren igoera. Ze, hau da portzentaje bat, eta portzentaje hori aplikatzen zaio aurkezten den aurrekontuari. Eta aurrekontuak KPI-a barneratzen dute, eta aurrekontuak badoaz eguneratzen urtetik urtea. Orduan, nik uste dut, nik begiratzen egon naiz, eta normalean portzentaje hauek ez dira KPI-arekin aktualizatzen. Aktualizatzen dira beste motivazio politiko batzuk daudelako, eta subentzionatu nahi baldin bada rehabilitazio motan bat, edo esaten da, ehuneko 3 izango da, edo izango da ehuneko 2,5, edo izango da 4, baina niri 4,21 hori, 3,12 hori, nik uste hori izan behar dula 3, eta izan behar dula 4. Eta beste arrazoi bategatik erabakitzen bada izan behar dula 4,5 edo 5, erabaki barko da, baina nik uste horri etzaiola KPI-a aplikatu behar. Ze hau, aurkezten den aurrekontu bati aplikatzen zaio, zerga kalkulatzeko, eta aurrekontu horrek badauka KPI-a, ordu nahi doble grabamen bat aplikatzen. Eta nik uste ez dela zentzuzkoa. Ados gaude. Orduan, bozkatzen da, KPI-a zigotzea? Hori da. Zure proposamena. Zergaren portzentaiari KPI-a ez igotzea. Orduan, zengo etzeteke portzentaia jarrita 4 eta 3, Hori da. 4 eta 3. Estamos todos de acuerdo, ¿no? Hori da, Vale, urrengoa, barkatu, aldeko bozkak. Urrengoa da, anexotan, construcciones de VPO, añadir régimen de alquiler. Hemen, eta bueno, posiblea da VPO denei aplikatzea ehuneko 3,12. Bueno, gure ustez, alokairuen izan edo ez izan VPO baldin bada, berdin dio, jasota dago ja, hortan. Alokairuzkoa izan edo salmentan izan. Berdin dio regimena. VPO baldin bada, portzentaia hori da aplikatzen dena. Egia esan da nik ez dut begira diputazioa araudia horretan, eta orduan pentsatzen nuen izango zela askoz justua izatea babes ofizialeko etxeak eraikitzea, baina alkilarrentzako horiek bai izatea tipo gutxigoa, eta besteak izatea tipo berdina. Portzentaia txikiagoa Guztiek ordaintzen dute berbera, alokaizkoak hendik ez dira hasi obrak, baina alokaizkoak ditugunean salmentan duten portzentaia berbera edo jasen dugu. Hemen dago, esan ez, babes ofizialeko etxeak eraikitzea ordaintzen du 3,12, tipoa. Eta guk esatzen dugu tipo baju hori izatea bakarrik gero alkilarrentzako balin badira. Eta VPO, saltzeko VPO izatea tipoa handiena. Ez da, esaten dugu hori, zeren nolabait, merkatuen ere saltzen nahi da VPO etxeak, merkatuen antzeko izaten direla, ez? Prezioa antzeko izaten dela, gutxi gora bera. Diferentzia da, regulatuta dagoela horien salmenta. Bai. Sí, lo que nosotros entendemos es que el tipo mínimo del 3,12, el 3,12 será el 3, se aplica a la construcción de viviendas de protección oficial destinadas al alquiler, ¿vale? Y que el tipo máximo se aplica a la construcción de viviendas de protección oficial para venta, porque entendemos que ya en el mercado, más o menos aproximadamente, no es tan igual, pero las viviendas de protección oficial el precio ya es elevado y mayor que lo que son las viviendas de construcción o de venta libre. Entonces entendemos que se equiparen más o menos, o ponemos otro tramo distinto, pero entendemos que el 3,12, que es el mínimo, sea para aquellas que se destinen al alquiler, única y exclusivamente. Las que sean para venta, que tengan el tipo máximo. Esa sería nuestra propuesta.
Y por eso, porque entendemos que el precio de venta de las viviendas de protección oficial pues es un precio que más o menos puesta al comercio en el mercado, y no solamente eso, sino porque además suponen un lucro para las personas que compran esa vivienda, porque los requisitos para adquirir esas viviendas son X y al año siguiente, a los 2 años o a los 3 años quizás es otra distinta. Entonces, bueno, ahí yo creo que se está produciendo una distorsión de esos beneficios de viviendas de protección oficial en compra que no deben de producirse. Hay que calcular también el coste, ¿no? No sería pérdida de ingresos, sino que sería mayores ingresos, porque el tipo será el 5 de la construcción de viviendas de protección oficial que se vendan, y el tipo será el 3 para las viviendas de protección oficial que se construyan para alquiler. ¿Sí? Más yo diferencio un poco entre la VPO, aunque sea en venta también, los comentarios, bueno, las circunstancias o lo que has comentado creo que es coyuntural, porque es cierto al final que está condicionado unas cosas a una coyuntura económica que ha pasado. Esto puede cambiar y puede alterar, pero es cierto que el régimen de venta de esas viviendas también a futuro están también sujetas a la ley. No pueden alquilarlas, no pueden, no sé, yo creo que están reguladas de otra manera. Yo creo que yo mantendría el tipo de impuesto a toda la VPO, sea en alquiler o en venta, el mismo criterio. No sé, yo puedo seguir explicando los argumentos, sí. las diferencias que en la construcción de edificios para viviendas de protección oficial en alquiler, que siguen siendo públicas, a las viviendas que son de protección oficial, que son de compra, que son de venta y que por tanto son privadas. Y lo que eso se suele producir en las transmisiones que todos conocemos. Y eso que se suele producir también en la situación económica de las personas que adquieren este tipo de viviendas de protección oficial al cabo de X años. Entonces, todo esto, entiendo yo, que se está lucrando de alguna forma de todo el erario público, todo el dinero público, y que por tanto no tiene por qué tener encima una bonificación mayor. Pero la venta... ese es el argumento básico y fundamental. Gaur egun eraikitzen dien etxek ezin die saldu merkatu libren. Zuk beti etxebidei saltzen diozu, eta gero etxebidek beak saltzen do. Alokatzen badezu ere baita etxebiden bitartez alokatzen dezu. Orduan, zuk babes ofizialezko etxe bizitza bat eukitzen badezu, daukezu, azkenen zurea da, baino gero berarekin jokatzeko edo esango nuke espekulatzeko ezin dezu. Daukezu araudi batzuk eta arautegi bat, eta ez da zurea, beti etxe bidena da, saltzen dez zurea ezan momentutik ez da enbeste inorrena, da etxe bidena, eta etxe bide kudeatzen do etxe hori. Orduan, ez mia nerea da, baino ezin dete egin berarekin nahi detena. Bueno, ala eta guztiz ere diru publikoarekin aigea nolabait onartzen edo saltzen etxe bizitza batzuk, erregisto batzukin, pertsona batzuei erregisto batzukin. Hori onartu egiten da, obari da bezala pertsona horien erregisto batzuk dituelako. Urte bat edo bi pasa ala behar bada erregisto horiek ez die horrela. Eta ala eta guztiz ere segitzen dute beraien etxearekin jabea izan da. Eta horiek dijoste gero baloreaketak iotzen eta abar, transmisioa nahiz eta publikoa izan, ere bere balorea ukitzen duen. Eta hortik jasotzen dezuna. Gure uste, diru publikoa izan behar do, eraikina egiterakoan, derecho a la vivienda nolabait izatekotan, alkilerren izan behar dauke, diru publikoa delako. Eta orduan uste dugu, hori tipoa desberdinak izan behar dituela, bat edo bestea izan da. Yo, las viviendas de alquiler sí, no tenía ningún problema en reducir, pero en función de si se asimilaran al programa de Etxebide o no. Yo incentivaría que las viviendas que se pongan en alquiler y tengan estas deducciones fueran por vía Etxebide, que es la que garantiza unos precios de alquiler ajustados a la situación económica de los arrendatarios, y te da unas garantías de mantenimiento de la vivienda en condiciones. El alquiler libre no suele ser generalmente un alquiler social. Yo no sé si deduciría, no sé. No, es que las viviendas son viviendas de protección oficial construidas pero para alquiler. Las de promoción privada, dirigidas al alquiler. No, promoción pública. Será promoción pública. Por entonces, eso, promoción pública.
ya están deducidas, ya tienen la promoción pública. Te quiero decir que a la hora de construir, yo no sé además a quién se les cobra el impuesto por ejemplo, en las viviendas de gobierno vasco. Al promotor. El promotor que construye un bloque de viviendas de protección oficial tiene que pagar un impuesto y una tasa, el tío. O sea, en este caso, si son viviendas que promociona el gobierno vasco, ¿a quién se le...? Pues aquí ha habido unos casos que ha promocionado el ayuntamiento mediante Ordizia Lantzen, unas, y otras han sido directamente de promoción privada. Eso quiere decir... Vamos a deducir nosotros, o el gobierno vasco, la institución. Claro, yo creo que lo estudiaría, yo no tengo ningún problema, te digo, el alquiler sí creo que debe tener unas bonificaciones, un alquiler en condiciones, un alquiler de viviendas dignas, porque se están dando casos de que hay viviendas que, a mi manera de ver, no reúnen condiciones de habitabilidad, y deducirles a estos propietarios este tipo de... Yo daría por eso, y lo haría un poco más fino, pondría como requisito. Iñaki, es la construcción de nuevas viviendas. Las que son infraviviendas no van a entrar. ¿Quién construye para alquiler? La administración pública, ¿no? Joder, pues nos estamos haciendo aquí... Me ya está diciendo eso, que el que sea... Tú tienes ahora una tarifa del 3% para la construcción de viviendas de protección oficial. Sí. Y yo lo que digo es que nosotros queremos el tipo mínimo, que es el 3% para las viviendas de protección oficial, para alquilar. ¿La administración pública paga eso? Pues todo sujeto pasivo que esté en ello, ¿no? Paga todo. En cambio, que las viviendas de protección oficial para venta, ¿sí? Para venta, que tengan un tipo superior, que sean de protección oficial. Yo por mí lo estudiaría, en este me abstendré, pero lo estudiaría un poquito más en profundidad. Estamos hablando de una subida de un 2% y, o sea, hemos aprobado, por aclarar un poco de qué estamos hablando, una subida del 2% cuando estamos hablando de que de un año a otro hemos subido un 2,3%. O sea, quiero decir, yo creo que en otros ayuntamientos no se contempla la distinción entre vivienda libre, VPO o lo que sea, algunos sí, algunos no. Y yo creo que en una política que tiene que ser de promoción de la vivienda en alquiler, de protección pública pero en alquiler, yo creo que es completamente asumible que el inicio de la vivienda de protección oficial pero en propiedad sea el 5%. Pues, pasamos a votar directamente. La propuesta de diferenciar VPO en venta de régimen de alquiler con diferentes tipos. Aldeko bozkak. Kontrako bozkak. Abstentzioak. Hurrengoa da, seigarrenean, prestación servicios públicos. Zaborren inguruan, hemen jartzen da, pagará el 70% de la tasa a aquellos comercios que efectivamente promuevan la sostenibilidad medioambiental en las compras, venta de productos sin envasar a granel, utilización de bolsas compostables, retornan cascos, etc. Guk kasu honetan, azkenen dudak ditugu nola kontrolatu, nola zehaztu behar da hau. Nik esatuko nuke hau aztertzea eta ja benbetiko onarpena egiten denean, ja zehaztuta orduan nola izan behar da, dagokiona onartzeko. Ez gaude kontra, baino aztertzea bai... Bai, guk egia esan da, gehatzen da pixkat terminologia aldetio nahiko zabala, ez da zehazten. Orduan bai anexo bat jarriko genuen, konforme se detalle en anexo aparte, eta orduan pixkat zehaztatu horiek zer da. Esaten dugu, zeren nolabait, importantea da zehaztea ere, seguria juridika hori ez generatzeko, baina bai ere hori bultzaka da eman bazaio, zeren, joten zeanen fruta erostea, ematen dizue boltsa plastiko hori zerrak, eta horiek dijozte badakigu noa dijozten, ez da? Eta, erabili, ordez, erabiltzen bali emado, biodegradable poltsa txikiak ere, bida zenbat gauzak egiten dugu alde, ez? Eta hori nolabait bultzatzea usteu importantea dela. Bakarrik gauza bat, saltatu dezue Ibiaren ordenantza, pasatu zate 6garrengora, baina 5garrengoan plusbaliena eta hori abarkatu, plusbaliena saltatu dezute,
Hemen proposatzen dena da igoera grabamenen kontura izatea eta ez portzentaia. Gu baita horren alde gaude, bada portzentaiari KPI ez igotzea, ezik eta bakarrik grabamenaren inguruan edo izatea igoera. Aldeko bozkak danak. Eta gero, zazpigarrenean, aprovechamiento de dominio público. La propuesta de modificar la... Ez, aipatu dugu. Ez hau da, geratu da... Zuke geratu gea zehaztu behar dela, eta, zerrenda bat emarko izatekela, hau nola aplikatu edo... Bai, hori baina seigarrengoan ulertzen dut, irigintza tasak sartzen diela. Oedo ez? Bai ez, seigarrengo ordenantzan daude ez? Bai. Seigarrengoan, txoin. Honi nago, bai, seigarrengoan. Zuzendu iazu, Mikel, edo ez daude seigarrengo ordenantzan? Bai, goain daude zer, prestatzen servicios públicos comuna. Lehen esan duguna, nekatzen duguna, zaborretan. Zaborretan. Zaborretan nekitzeko izan. Goain daude servicios públicos. Bai. Zerbitzu publikoa Aitako materialak, materialen garraioa, ondo irigintza. Baina irigintzakoak seigarrengo ordenantza barruan daude? Bale, hori argitu nahi nun, bai. Orduan, zazpigarrenera pasa baino lehen, nik aipatu nahiko nuke hemen pare bat gauza, ze, 2017ko urriak bostean onartu genitun aurten indarrean dauden ordenantzak, eta hanja aipatu zen, irigintzako tasek desfase handi bat zutela, eta behar zutela eguneraketa bat, eta aktan jasota dago baita ere, hondakinen zaborren tasekin ere, deskonpentsazio handiak ematen ziala, proportzionaltasun bat etzalako mantentzen. Hau da, hartzen baldin badegu erreferentzia etxe bakoitza ordaintzen duen tasa, horren arabera, beste tasen artean zeuden diferentzia nabarmenak. Eta hor, esan zan lanketa bat egingo zala, eta hor ez da inolanko lanketarik egin. Orduan, horrela gelitzen da, baina hori ondo ez dago. Eta nik nahiko nuke aktan jasotzea, aurreko aktan ere jaso zala, eta esan zitzaigula lanketa hori egingo zala, baina ez dala egin. Eta irigintza eta irigintzako tasai dagokionez, hor baita gustatuko litzaidake, aurreratuko dut, guk proposatzen dugula irigintza tasa horiek mantentzea gaur egun daudenak indarrean KPI-a igota, eta azalduko dut zergatik. Uste dugu hemen esan gendula lanketa bat egingo zala, urtarriak 11an bildu ginen, eta Mikelekin bildu ginen, eta hor, proposamen batzuk egin zian, guk eraman gendun lanketa bat herri-zerri eginda, tasa ezberdinekin, eta ikusita herri bakoitzak azkenean tasa guztietan, ze kobratzen duen, zenbat eta bar, eta hor, aipatu zen bilera hortan bi lanketa zeudela, ordiziko irigintza tasa oso zarkituta dago eta ez dago eguneratuta, eta implikazioak ditu aurreko plenoko gaien batzordean ikusi izan bezala beste ordenantzekin, lizentziak arautzen dituen ordenantzekin. Gauza da, lanketa bat egin behartzala, erabakitzeko zer kobratu behar dugun. Eta bigarren lanketa bat, erabakitzeko zenbat kobratu behar dugun. Hor, aipatu zian herri batzuk ere du bezala, eta horrekin, teknikariek lanketa bat egin zuten, bialdu zitzaigun, eta martxoak 21 batean bildu behar ginen, baina bilera bertan gelditu zen, beste bilera bat gain jarri zitzaiolako, eta ez gea gehiago bildu, orain dela 2 aste terdi, tokiko gobernu batzartean proposamena egintzalako. Ni hasieran onartu behar dizuet, saiatu nitzela, nola baitzen bait gauza, proposatzen edo konpontzen egiten den proposamen hontan. Eta uste dut ez bakarrik zerrenda honek baizik, eta ordenantzak beak, eta lizentziak nola ematen dian ordizian, arazo badagola ez dalako eraginkorra,
adibidez Ordizian ez da existitzen obraren jakinaren gainakoa edo enterado de obra txikiak egiteko, obra txiki edo zein txiki dekretu bat egin bar da, eta bar, horrek lankarga asko sortzen du hirigintzan, baino tasa hauek ez onartzeko oinarria edo argudioa ez da lehenengo lanketa hori da, zer kobratu behar dan. Zer kobratu behar dan oso ondo dago, eta zerrendatu da. Baina ni plenoko gaien batzordean ere esan hemen falta dela taula bat, eta da, zer kobratu behar dugu 2019an, eta kontzeptu berdinagatik zer kobratu dugu orain arte. Eta hor dago, benetako gatazka bat. Ze daude kasu batzutan, gaur egun 78 euro baliodun tasa bat, bilakatzen da 1000 euroko tasa baten. Eta daude horrelako beste kontzeptu batzuk baita, nik uste dut, landu bardianak, eta esan detelenago, behar da, hemen jarri dan taula hau, 2019an kobratzea proposatzen dana, eta orain arte kobratu duguna. Ze daude igoera batzuk, benetan nik uste dut, urrats batean, nik uste dut 78 euro ziurrenik ez oso zenbait kasutan oso gutxi dala. Baina nik uste dut baita ere ezin gehala pasa 78 eurotik 1000 eurotara. Orduan nik uste dut hor, kobratu behar ditugun diru kopuru horiekin, lanketa bat pendiente dagola, eta nik uste dut hau horrela, ikusi gabe benetan ze igoera aplikatzen nahi gehan, ze hor bai ez gaudela aplikatzen kontzeptu batzuk ez dian existitzen, eta hemen jaso dia hori ondo dago. Baina nora garamatza horrek, eta zenbat kobratu behar digu herritarrei, ez? Nik uste hor sortzen dela arazo larri bat horrela utxutxean eta itxu-itxuan onartzen baldin baditugu salneurri hauek edo prezio hauek. Eta nik horregatik esaten dut guk proposatzen dugula, lanketak jarraitu beharko du, eta guk proposatzen dugula aurretik zegoen, orain indarrean dagoen ordenantzarekin jarraitzea, dagokion KPI-aren igoera aplikatuta, ze hemen ematen dian kasuistika batzuk ez dia onargarriak, nik uste dut. O behintzet, analizi sakonago bat behar dute, eta argudio batzuk izan, benetan, etorri behartza izkigun abenduan obra baimen bat eskatu behar duen bati edo beste bati, eta urtarrilean itzultzen baldin bada, horreman behar dan desfase horren aurrean, nik uste, argudioak preste uki behar ditugula, benetan esateko gauzak zergatik dauden. Eta esaten dut, ziurrenik tasa asko, egon daitezke oso baju. Baina igoerak nik uste baita ere planteatu behar ditugula behar dan bezala. Eta bukatzeko oinarria ondo dago, nik uste dut, kontzeptu asko ez zeuden eta jasotzen dira, zer kobratu behar dugun ondo dago, baina zenbat nik uste gaur egun hor dauden prezio horiekin nik uste dut, guk uste dugu ezin dela horrela onartu. Proposamen hau udal gobernuak planteatu zuen duela urtebete, hain zuzen ere, ikusita beste udaletxetan zer motatako tasak edo agertzen ziren, eta gureak zakituak guztik zeudela ikusita, azkeneko hamarkadetan inorlako aldaketak jasanez dituztelako. Eguneko laurogeiosteko taulak edo porzentatuen tasak berria dira, gaur egun indarrean ez daudenak. Egin genuen izan zen, 3 udaletxe aztertu, Bilbokoa, Zumaiakoa eta 3. Hondarribiakoa zen, proposamena edo lantzeko. Hori azkenen plantatu zen, eta diruz edo kopuruz edo kontzeptuz edo beste oinarri batzuk edo proposatu zen ituzten zuek. Gogoratu, abenduak 13an ere baita dituzala lehen bilera bat guztia hau lantzeko, eta azkenen ez dala horre agertu, gutaz aparte, eta gero bai egeda urtarrilak 11an egin genuela bilera hau, eta gero ondoren martxoan beste bat dituzala, eta azkenen urgentzizko beste gauza bat sortu zala, eta alkartu ginela beste gai bat edo aztertzeko. Komentatu guk ulertuta, bintzat horrela lortzen genuen, zuek proposatutako ereduak ziren Pasaikoa eta Elgoibarkoa. Pasaikoa hain zuzen ere, planamendu edo obrekin zerikusia zuena, eta Elgoibarkoa berriz jarduerari dagokionaz, zegokiona.
guk ulertu genuen, eta gian gezke ulertu genuen, bertan agertzen ziren kontzeptuak eta prezioak ere baita zirela zuek proposatzen zenutena. Azkenen hor komunikazio faltatzen da, eta guk hori eredutzat edo hartu dugu pixkat, eta oinarri bezala urtarrian pasatizaizuen dokumentuan bertan agertzen ezena hori zelako. Eta ondoren egia da, ez dugu leitzekin. Baina, hitz egin behar aldin bada gauzako beto zehazteko, gu prest gaude. Gu azkenean nik uste hor udaletxe batzu planteatu ziren, Pasaia eta Elgoibarrekin egin da, baina Zumaia ere planteatu zen. Azkenean gauza da ez dala ordenantza bat hartzea eta zuzenean kopiatzea, baina nik, eta horrela jasota daukat gaina urtarrileko bilera hortan, nik aipatu nun gauza bat dala zer kobratuko dugun, eta hor lanketa asko daukago egiteko ordizin oso zarra dauditugulako ordenantzak. Baina zenbat kobratuko dugun, jakinda nundik abiatzen gehan, nik uste dut, hemen dauden igoera batzuk ezin ditugula horrela, abenduan 31 urtarriaren batea, hola besterik gabe aplikatu. Asko da. Funtsia mahai gainean jarri nahi genuen azan, azkenean planeamenduan lan asko egiten dela, ordu asko osatzen direla, eta oin arte ez dela ezer kobratzen. Zeba kobratu behar da, hori egiteko dago, noski. Gu ez gaude, itxita hortaz hitz egitea, hori izan zen guztionen fundamentua. Eta, konparatibat baita bidal izan, udal teknikariek egindako Bilbo Zumaia eta Hondarribiko udala eta Elgoibar eta Pasaikoak biak alderatuz. Hori denok dugu. Baina, utzi dugu mahai gainean aztertzeko, prest, berehala martxan jartzeko berriz ere, guain ja bero dugula, hori aztertzeko. Bueno, nik esan adurrei erantzun nahi nion, ondakinen tasak, gehitu ginela hemen landu behar genula, eta gehitu ginen ondakin maia landu behar ginuztela, ondakin mai hortan zu zaudela, parte hartzen dezula, eta hortan, bertan parte hartze horretan daude, bai talde politiko guztik hemen gaudenak, gehi herritarrak, gehi talde batzuk, eta honek, parte hartze honekin horrek ekartzen duen molteltasunarekin. Eta haitu gehala lantzen orain arten estatutok eta zu hortzerela esateko lasai eta entzuteko tasak aberno izin bar ditugun eta lantzeko edo bestela guain nindeun bezala Rosai esan niola bialtzeko zuei ja landuta nola asko oso geldizi jons sistema beste erabatea aigea guain inbar deu. Landuta eaman gure partetio estatutok eta zuei bialdu imeiez aztertu eta gero junarrea eta ja, ekarpenakin jun. Eta orduan, hortzerela baita esateko noiz landu behar deun edo ekarpenak iteko, nahi zut esan, ez beste gabe. Mai gainean utziko ditugu tasa hauek aztertzeko eta behemetiko onarpenarekin batera espero dugu proposamen zehatza edo izatea onartzeko. Gozatu behar dugu, edo... Mai gainean ustearen aldeko bozkak. Urrengoa... Malgutasun handiagoa izateko nik egingo nukena da zuzenean ja asteroko bire bat antolatu. Lehen bai lehen, egin dezakeguna da urtarrian edo abenduaren bukaeran aldaketa onartu, lehen bai onartu. Ados, erabat ados, baina nik bai planteatzen dizuetena da, bilera horretarako eduki behar degula, benetan, kontzeptu bakoitzean, ez baldin bada existitzen ez da existitzen, baina existitzen dien kontzeptu horietan, benetan ze igoera proposatzen nahi gehan, esan nahi dut. Hirigintzako plangintzakoak kontzeptu asko ez daude, eta horiek berriak dira. Baina badaude jarduera tasak, badaude obra tasak, eta horiek baditugu. Eta orduan, benetan ikusteko ze igoera planteatzen nahi gehan, nik uste proposamen honetan beste zutabe bat behar dela, benetan gure egoera zein dan erakusten duna, eta horren arabera hartu beharko ditugu erabakiak. Nik komentatu, hemen asko hirigintzatik landu indala, orduan, igual, inbako genuke da, lehenengo bilera bat, dauden arazoak azaltzeko, eta lanen azteko. Nik datorren astean ingo nuke lehenengo bilera alba da. Nik hemendik proposatzen dut dea.
Hurrengoan zazpigarrena zen, aprovechamiento de dominio público. La propuesta de modificar la redacción, normas de aplicación de tarifas. Segundo, cuando se trate de vías públicas de poco tránsito, el precio se reducirá en un 50%. La página 8 establece zonas distintas. ¿Cuáles son? Habrá que unificar el criterio. Bueno, kontu hartzaileek bidali du udaletxean dugun taula bat, lau zonatan edo bereiztuz, eta egite hori ontzat hartu dezakegun edo ez. Hau da, garajeko sarrerak edo regulatzeko erabiltzen dugun urtetan zonifikazio egunean, lau zonatan edo banatuz herria. Bai, gu planteatu dugun hori izan da, bilera agertu duzalako beha esaten zuen, eta kriterio erabili gazten, eta guk ikusi dugu nola baita arautegia berdinen tarifak agertzen direnen. Bai, espaliok eta pasabidea pasatzeko orubeak tonifikatu eremu desberdinetan, eta baita ere vitrina, portada apaingarriak, tolduak eta markesinak ere eremu desberdinetan. Orduan esaten genuen, behar bada eremu berdinak erabili dezakegu kriterio bezala, eta horregatik jarri dut hori. Bai, bueno, horre jartzen duena interesgarria iruditu zait, eta, bueno, nik usteat ja, nola bildu bar garen hori gintzako tasak aztertzeko, nik hau utziko nukere mai gainean, aztertzeko, ez? Hori da proposatzen. Nik bakarrik hor galdera bat, ez? Hor zeuden bi kasuistika, uneko 100 eta uneko 50, lau zona baldin badaude, ze planteamendu egiten da? Osea, lehenengo biak uneko 100, beste biak uneko 50, o graduazio bat, o... Hori mai gainean uzten dugu eta hori da aztertu behar duguna. Vale, es que, claro, orain daude bi porzentai uneko 1 edo uneko 50, eta orain lau eredu, osea, lau eremu, barkatu, agertu dira, orduan aztertu behar dugu. Vale. La ocupación de suelo, subsuelo y vuelo actualmente es el 1,5% de la facturación. Ocupación del suelo con arquetas y registros, 1,27 euros metro cuadrado y día. Se equiparará a las máquinas de vending. Barkatu. Zazpigarrena mehin guztiak. Ikaleko guztak. Lehenengo ez, puntu honen barruan, lehenengo puntua. Aztertzeko mehin guztia, aldeko guztak. Eta gero, bueno, beste hau, ez dakit nola... Ez, bueno, guk azkenen mantentzen dugu kriterio bezala eguneko 1,5 erabiltzea fakturazioarena, bai suministro eta direlatak, bai? Baina baita ere nahi dugu nolabait ehantzi beste bat, eta beste hori izango da arketak eta registro edo azaleran gain ordaintzea, justu bendin makinean aprobetxamenduan berezia erabiltzen den kriterio berdine. Nik uste arau hau justu nolabait berrikusi egin behar da osotasunean, begiratzen bali mazu hainbeste herritan ere beste tipo batzuk aplikatzen dira, por telefonia mobil edo por telefonia fija edo halako arauak badire. Nik ez dut eduki denbora olako azterketa bat egiteko eta proposamen bat betetzeko, baina bai garbi dauketela da, hori arketak eta registro hainbeste dare gure herrian, aplikatu egin beharko zaie, ezagit, edo darelako legea bete behar duelako, eta dare, komodidadeagatik ez dakit, sortzen diran olako gauzak. Baina ustea dela asko erabiltzen dena, azalera handi erabiltzen nahi dena, arketak eta registro jartzeko, eta orduan uste hori ordaindu egin behar dela. Eta hortik aparte, gainera ikusita, ze arriskua sortzen do, bizi lagun guztiei, nola egiten duen irrista egiten dia jendea, eta erotzen dela, hainbete, pila bat jende, ez? Hori ikusi izan ditugu beti, baina ala eta guztiz ere, kriterio desberdina da, baina gure kriterio izango litzateke aplikatzea, justu bendin makinak gainen aplikatzen dena.
nik esatuko nuzuke hau ere aztertzea teknikoekin, nik esateko irigintzen ez dugu puntu hau edo aztertu, eta pixkat bere iritzia eta jakin baita nola neurtu behar dan edo hori neurtzen denean edo baina egingo dugun aldaketekin orduan jara bakitzea, nik hori eskatuko nizuke. Eta gero esalde, sin más kuriosia da bezala, suelo vuelo eta subsuelon faktuazio euneko 1,5 hori, ipatu hori izan zela kontzeptu kobratzen lehenetariko erretakoa, 2008 urtean, hasi ginen kobratzen. Bai, nik ez dago izan lantza, horrela utzitet, behar badak kendu egin beharko nuen, proposamenatik kendu beharko nuen justu lerro hori, zeren baina, nola baita esaten nuen, zeo zer asnartuko dugu, beste erabateko tasa batzuk ere kobratzeko. Zeren, uste enpresa horiek, onditako enpresak dira, erabiltzen ari dira gure ondarea, gure lurra, zoru eta goikoa, eta beraien neurrian nahi duen bezala, nire uste, ordaintzen nahi die okupazio hori, eta besteen, uste, un absurdo komparatibo gertatzen dela beste erabiltzearekin. Orduan, gure planteamentu hortik dijo. Ados zaude aztertzeko edo guztia? Bai, ez dut. Vale. Orduan... Vale. Orduan, hau aztertzeko, mai gain ustearen aldeko bozkak. Amar voto. Votos a favor de dejar la mesa para analizar este punto. Ya no está. De acuerdo, ¿no? Bueno, eta hurrengoa da zortziaren ordenantza, aurreskolaren ingurukoa lehengo egunean proposatzen zegoen tasa berri bat edo sortzea diru sarrera gutxiko zituzten familientzat. Bila? Bai, honengan ikusi dugu nolabait, lehenengo tarifa, 249,24 euro hilero ordaintzen da, diru sarreran, etxuko unidad familiar, diru sarreran 5.626,11 euro direnarik. Orduan, hor dago tramo bat gure uste oso garrantzitsua dena, dago jende asko, salario minimo interprofesional edo jasotzen duena, urten 10.015 euro kobratzen dituena, eta orduan kuota uste du oso altua dela. Proposatzen dugu jatzea beste tarifa bat, beko tarifa bat, agertzen da 10.015 euro urtero jasotzen duen diru kopurua, unidad familiar ingresoak direnak, kuota gestea 150.000 euro hilean. Diferentzi salto handia da, ikusten bali mazue soldata zenbaidan hilekoa bat eta bestea. Gero, goizen ematen dan, goizen bakarrik ematen dituzten umeak, tramo berdine gertatzen zaio. Kobratzen duet denat, kantidade berdina. 225 uste kobratzen dituztela hilen, eta gure proposamena da gestea justu tramo horietan, 5.626,11 euro 140 gestea, eta hortik bera 10.035 euro urtero jasotzen duena, hileko kuota 100 euro izatea. Uste dugu ez dagoela beste arauan, edo bintze ikusi dugun arauan, ez da agertzen inungo obaria edo laguntza familia hauentzako, eta pentsatzen dugu aurreskola nolabait eman bazaie aukera erabiltzeko justo jendea diru gutxiena dituenak eta zinduena hartu norbait beraien ume zaintzea edo dagoena, ez da? Orduan, hortik eskatzen dugu jetxiera hori. Eta gero beste bat, eta hori aztertzeko ere, hori jartzen da, erderaz irakurriko dut, zenen euskaraz egin eta erresago iruditzen zen momentu honetan, la exención a unidades familiares con ingresos inferiores al salario mínimo interprofesional que tenga potencial trabajo de media jornada
jornada con una retribución inferior al salario mínimo interprofesional. Hau esan nahi du nolabait, badagoela inbeste jende etxen sartzen dela salario mínimo interprofesional urtekoa eta behar bada bestea bere pareja edo bikotea aukera aukiko zon lan bat hartzeko jornada erdia, ez? Eta jornada erdi horretan jasotzen bali madu, diruia ordaindu behar duena, hileko aurreskolara kuota, normalean jende hori ez du erabiltzen aurreskolara. Eta hori eramaten duen ziklo bizioso bat, nolabait, eta horregatik proposatzen dugu esentzioa sortzea kasu horietan. Nola neurtuko zen kasu horiek, erresa ez da justu justifikatzen pertsona hori, ingreso, unidad familiar, ingreso zeintzuk dira, eta pertsona hori lanen hasten dela eta zenbat kobratzen duen arabera. Badakit ez dela erresa, badakit aurrez eskolan zegoeratan dago, baina nire ustez, eta lehen nire uste aipatu dutela behin baina gehiagotan, aurrez eskola izan barra dauke, herrin umendaren eskola. Eta gure zerbitzue behar bada, administrazio hezkuntza eman barko zuen zerbitzu justu hori, baina gauden bezala, nolabait proposatu egiten dut, olako obarik, olako salbuespenak ingreso dituen unidade familiar edo ingreso dituen familia horiek arabera, kantidade horietan. Kasu honetan, tasa hauekiko aipatu aurreskolarekin, arotza aurreskolarekin zuzenean itzen genuela, eta beraiek pasatu zigutela taulak, eta horiek dira pasatu genizuena zuei. Azken atzutik aurra guri ezegu egin ez izan dugu, azken aukera izan analizia edo azterketa bat egiteko tasa honen inguruan, ez da ere noski arotza aurreskolarekin edo elkartzeko, pixkat neurtzeko, jakiteko ze ondoriak dituen gauza bakoitza. Nik horretan ere baita prozestuko nizuke, eskertuko nizuke, aztertzeko edo baita geratzea, arotza aurreskolarekin geratzea, eta bebetiko onarpenen ondoren hor zuzenean eman berreko aldaketa guztiak horretara. Nik kasu honetan ez dut onartu behar zure proposamena, bertan beran geratzea, eta ez zeren nolabait, aurreskola gure aurreskola da, ez? Herriaren aurreskola, udaletxeko municipal esaten da bezala. Eta beraiek die enpresa bat konzesionista. Jaso egin due, plego bat atera da, egoera batzutan, rekisto batzukin, kondizio batzutan, eta hoi onartu du, eta punto. Orduan, ezin dugu utzi nire uste beraien eskuan, zer nola eraman behar da, zer nola kudeatu behar da gure aurreskola, nire uste. Orduan, geuk jarri behar ditugu olako neurriak, ez beraiek. Bintzatu udal honetan nik deterespentzagatik protagonista arotza aurreskolako profesionalak izan dira betidanik, gurekin elkarlana izan da, eta bilerak zehar bete etxen ditugu, baina bintzate beti gauza guztietan kontuan izan ditugu arotza aurreskolako profesionalen iritzia. Ez bade bazu nahi ustea mai gainean. Nire galdera da, ea arotza gure iritzia jaso duen edo ez edukitzen duen bere erabakiak jasotzekotan, gure irizpideak jasotzen duen edo entzuten duen edo ez. Zeren badagor nik uste junta bat edo udaletxeko bi representanteak izan behar diren edo parte, eta nik ez dakik guendik zeintzuk diren. Generalen hezkuntzako egizateko jositzatzen da. Hezkuntzako baino, legaldesetik josinazio asiztuaren harremana eta nire honek. Guk ez dugu jaso inungo informazio horrek, hiru urte. Bilerak ez dira, aktakin ez dira egiten, azkenean. Baina esaten da, zerbitzu publiko bat, gure zerbitzu publikoa, eta zin dugu beraien eskut usteak, kudeak eta guzti hori. Nik osa kuentzatu, hemen bitzati daude, bat da, 10.000 euro daño proposatzen den tasa berrilla, eta gero bigarren zatia da, eta nik hori dut ondo ulertzen, se debe establecer una negociación con ingresos inferiores al SMI que tengan potencial trabajo. Hori nola neurtzen, eta nik hori ezin dut neurtu, orduan ezin dut aplikatu. Horregatik esateko. Horretik esaten dizut, nik hau mai gaine utziko nuke, aztertzeko igual. Lehenengo zatia, nera duzu ez diazu, bigarren partea ez diazu entzun, arreta pixkat. Esan dut,
potentzial hori nola neurtzen da? Bueno, neurtzen da justu ja lanen hasten danen. Lanen hasten balin bada eta zere soldata zenba jasotzen do, igual gaizki jarri de potentzial. Eta horregatik esan dut, bigarren partean esan dut ez da potentzial, baizik eta ja lanen hasten danen bikote hori eta salario minimo interprofesional baina gutxigo do, justu hartzen balin bado, orduan esentzio hori jaso dezatela. Ulertzen diazu bain? Bai, gehiago lertu dizu, baina da, nola nortu behar da? Osa, da, iazko diru sarreak, iazko kontratuak, edo aurtengo kontratuak nola kudeatu hau? Nola kudeatzen da, beste guztiak. Oso zaila ikusten dut kudeaketa hori da. Kuota hori nola ordaintzen, nola ikusten da? Kuota jartzerakoan, ze tarifak nondik hartzen dituzu? Iazko errenta, kasu honetan izango da, iazko errenta, eta hasten balin bada lanen, bikotea, momentu horretan jasotzen duena, ingresoak. Baina eske nik ez dakizkit zentzu dian, beti hartzen dira iazkoak aitorpen bat egin dutelako, baina hortengoak oraindik ez dute aitorpenik egin. Oso zeia hori kudeatzea. Beste erabatea jarriko dugu. Hori da, bigarren zatia utziko nuke mehi gaina eta nenengoa hori da hobeto lantzeko bakarrik. Ez dakit, ni proposatzen, eske lan... Bale, oso ondo. Baina proposamena jarriko dizut. Lehenko zatia lortzen da. Idatziko dut beste erabatea eta proposatuko dugu, bai. Bale, ados. Bai. Yo, por matizar algunas de las palabras que ha dicho Mila, parece como que se deja la gestión, pero parece como que se deja la gestión en manos de la asociación Alocha Apelo ahí. Y eso no es cierto. Estamos aprobando unas tasas aquí en pleno, todos nosotros. Y cuando se firmó el convenio, el contrato con esta asociación, se hizo teniendo unos criterios que hemos elaborado, hemos discutido y desde hace tiempo. Otra cosa es, evidentemente, que tendremos que tener en cuenta también las opiniones de ellos, las subidas de sus costes generales para poder valorar un poco los precios. Pero no es cierto que se deje en manos de la Asociación Alocha la gestión del servicio. Yo creo que el seguimiento público es serio y aunque, vamos, no creo que se deje por matizar. Gure partetik, bai pres gaude mai gainen usteko arrazoi bategatik, Milaren argudiak edo Ordizioaren argudioak ulertzen ditugu, udal honetan rekorrido urteetan behintzat, rekorrido gehiago daramaguno fisikoki hemen, Alotzaren gaia askotan izan dugu mai gainen eta baita ere aurreskola Ordizian egoteak zer suposatzen duen eta aurreskola dagoen bezala egoteak ere zer suposatzen duen. Tasa batzuetara jota ez genuke nahi eztabaida bat gabe edo datu gehiago hori gabe hori mai gaineratzea zergatik iruditzen zaigulako gai konplexu bat dela, atzetik soka asko duena eta daukan soka guzti horrekin ez dugu, gaina zintzo esaten dugu, ez dugu puntu hori aztertu iritzi bat emateko bezala orain, orduan bakarrik pausaren gatik orain. Milaren, edo Ordizia orainen markatu Mila, beti Mila esate baino, Ordiziaren orainen kezka ulertzen dugu, ez bakarrik Alotzarekiko, baizik eta udaletik ematen diran zerbitzu guztioiekiko, baina esleipen bat egiten danean, ez da gaur eguna horretarako, baina badira beste batzuk, aztertu beharko litzateke, baina esleipen hori egiten danean, zein dan esleipen horren jarraipena eta ze ondorio duen esleipen horien jarraipena egiteak edo ez egiteak. Gu kasu honetan, mai gainean ustearen alde gaude, aipatutako arrazoiengatik. Gaiaren konplexutasunagatik eta besterik gabe. Mai gainean ustearen aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta gero, azkenik hasieran aipatu deten edo dugun Ibiaren rekargoaren hori ez dugu bozkatu. Hori ere, ez dugu zabatuko, aipatu dalako. Rekargoa kentzearen aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta gero besteak, falta direnak ere bozkatu beharko ditugu. Orduan, hauetaz aparte, aztertu ez ditugun eta horretik ere baita ikusi izan diren zerga eta tasen
7 en contra. Gero aparte besteak orduko ju, Falta diren tasa eta zergen aldeko bozkak, bestea, falta da bestea, ez da behatu ez dugun guztia. Horren aldeko bozkak, hoi da. Zer? Proposamena, hoi da, geratzen dena. Hoi da. Aldeko bozkak? Ez da guztarren, banan, baino besteak, baino aztertu ditugu, aztertu ditugu bakarrik puntu hauek, ez beste guztiak. Ez ditugu besteak bozkatu. Hoi da. Orduan. Ez da suposatzen, ez dakite. Besteak onartzen direla. Bueno, hola. Emendakin hartzen dela. Venga, ba, ados. Bozkatzen direla eta proiektu. Vale, ados. Argitzeko. Vale, ados. Se aprueban con estas enmiendas. Eso es. De acuerdo. Proposamena onartzen da emendakin horiekin. Hoi da. Bueno, hurrengo puntua, 9. Sasietako mankomunitateko estatutuen aldaketa. Modificación de los estatutos de la Mancomunidad de Sasieta. Bueno, gai hau zait, igual zuk zero horrek epatu, Bueno, hau Sasietan indako lanketa bada, hemen Sasieta juten zatenak ordezkarik Igor eta Mila zeate, eta bueno, gu junginen ondakin mailan ikusi genuen estatutok eta ekarpen batzuk inginuzten, eaman ginuzten ekarpen horiek, eta han bilera bat ingenuen Iñakikin eta bueno, argitu zizkiguten ze sartu zuten da ze zuten sartu, zehatio etzeon guk ekartzen ginuzten ekarpenak sartu, eta azkenen batzuk sartuta zeuden, gure legalki ez ulertzea eta gauz horien gatio ez genuen, behin argituta, gu alde geuden. Ikusten dut, ez? Ona izu errepikatzea zesan duten. Ez, behitzen diazuela, como zesan dezu. Bale, ez, Mila, ondakin mailan egon ginela ikusten estatutok, lantzen, zu bertan zeuden, gaina baita zare komunidade, osea, Sasietan, ordezkari bezala, eta horrin genuen lanketa bat, behitu ginuzten, zeintzu zien ikusten ginuztenak aldaketak, eaman ginuzten, proposamenak ginuzten, eta gero bilera batea junginen, jumar ginela danak, eta azkenen nita Rosa junginen, da lantzen egon ginen, eta eren argitu zizkigutenen zuei argitu genizuen, eta dan hau gehitu zen, ados, ez? Bueno, printzipioz. Nik uste lehendik ja onartuta genuela estatuto horiek, gertatzen dela aldaketa simple batzuk izan dira diputazioa bidalita, justu bidalizuetarako aldaketa hori egitea. Eta berriro onartzea da, bestik ez da. Osa, dia berdina, baina aldaketa tekniko batzuk, izkera batik edo, ez da, izter tekniko, hitz batzuk aldatu zituzte, bestera guztia. Hori da. Aia ez da bozkatzen da, ez? Aldeko bozkak? Denak. Hurrengo puntua, 10. 2009-erako autotaxien tarifak onartzea. Aprobación de las tarifas de autotaxi para el 2019. Hau eta urtero onartzen dugun gauza da, agitaxek edo agitaxek proposatzen duena gerozkenen goiekiti pasatzen da, eta ere, planteatzen diren tarifak, berriak ere berriz ere, horiekira edo jakineraztea edo da proposatzen dena. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, 11. Garriguneko pauaren behin betiko onarpena. Aprobación definitiva del pau del Garrigune. Uztailako 24an hasierako onarpenekin dekretua edo onartu genuen bertan inbertzan programatuazioen urbanizadora. Hau erakusita publikora edo onda abuztuan zehar, eta iraiak 26an edo delegatzitik pasatu zen, eta aldeko txostena du behin-betiko onarpena emateko. Komentatu jarraian dauzen pausoa dira konzertazio hitzarmena egitea, hau eredua prestatzen ari dira, eta jarraian repartzelazio eta organizazio proiektua baita prestatzea. Hauek ere baita lanean daudelarik. Aldeko bozkak.
Eta hurrengo puntua, Zubero kalean dauden aparkalekuen administrazio emakidaren eslepenako baldintzeken agiria. Pliego de condiciones para la adjudicación de la concesión administrativa de garajes de Plaza Zubero kalea. Hau, aipatu gai honekin, azkenen helburu bezala jarrita genuela iraiako ja bukatu izate plegoa horrela bukatu zen, baino pendiente geratu ziren bi gauza, tasazioa eta gero sinatzea. Tasazioarekin eskatu genuen ja dola pare bat aste, baino zori txarrez atzetik ibi bagara ere, oraindik ez dugu tasaziorik. Eta gero sinadurarekin, azkenen burresa likidazioan egonda, beraiek duten entramaduaneko konplexua da, apoderatuen bidez dabiltzate eta apoderatuen bidez egiten da dena, eta gainera ez da apoderatu bakarra, bezik eta mankomunatua. 3 dira apoderatuak pausu 10 dutenak, eta aste honetan bertan 3 apoderatu hauek edo, bintzat bik botere eman diote gertuen dugun apoderatuari, eta torren astean ja egingo da guztiaren sinaketa. Beraz, proposatzen dugu, hau egiten den bitartean eta tasazioa dugun bitartean prezioa bera bertan txertatzeko, magainan ustea urriko plenora eramateko. Ni bakarrik esan, justu arrazoi horregatik hori eskatu behar nizula, baina beste bat gehitu nahiko nioke, azkenen plenoko gaien batzordean aipatu zen, hor planteatzen dela birkokatze bat tximistan gaur egun dauden garajean emaki duten pertsona batzukin, eta nik mai gainean jarri nun, ea aztertu dan, emakidan ateratzen ari gean plaza guzti horietatik udalak ez ote zituen batzuk beretzat gorde beharko. Bilera hortan aipatu zen txindokiren tximistako garaje horiena nolabait esanez espazio hori liberatuko zala, baina gogorazi nahi dut espazio hortatik ateratzen ari gehala hango erabiltzaileak espazio hori dagolako porruinda gutxi esatea da. Orduan, iruditzen zait, beraientzat gaizki baldin badago, guretzat eta gure ibilgailuntzat ere bai gaizkioten jarraituko dula. Eta gero hor ere bai, herri antzoki azpin hor da hone lokalean baita, sukiak hor daukan lokal hortan, hor ere uste ibilgailu batzuk gortetzen diela eta bonberia zaharrean ere bai. Orduan, nik uste dut, oain hau mai gainean gelditzea erabakita, neurri horiek ez daudelako, dagokio nik ez dakit jonek edo zerbitzu buru bezala edo zeinek txosten batien barko luken, benetan pentsatu barko dugu nik uste dut, guk uste dugu gaina orokorren, hor denak ezingo ditugula atera, eta nik uste udalari interesatzen zaiola, ez dakit 2 izan behar dien, 1 izan behar dan, edo 4 izan behar dan, hori nik uste txosten batek argitu beharko digula, baina nik uste dut, hurrengo plenoa bitarten argitu beharko litzatekela, benetan udalak ez ote ditun behar batzuk hor sikira, ez dakit, 2 edo 3 edo plaza gordetzeko. Nik uste dut hor, badaudela zenbait ibilgailu eta zenbait behar, kokapen hortan plaza batzuk izatea udalari interesatzen zaiola. Eta tximistakoa oso interesgarria izan liteke, baina uste dut momentuz guretzat ere bai erabiltzeko baldintza honetan ez dagola. Horren ebatu zuen horren narzoi hori ez eta epatu, baina egia da baita beste arrazioetako bat dela baita magainan usteko, azkenen hori baita aztertzen ari garrelako. Dua magainan usteren aldeko bozkak, eta bukatzeko galderregoak. Belen, jaritzazu. Bai, dekretu batean egindako erreparoen ingurun eta gero, dekretu batean 2018ko abuztuarena eta irailean gauza bera gertatzen da, dekretuaren zenbakia da 0826. Eta hor, erderako... Dekreto bat, bai, alkatearena, bai. Ez, zuk egindako erreparoraren baitan datorrela hau pixka bat. Ze dekretu zenbaki esan dezu barkatu? 0826.
Orduan, erderako 4. paragrafoa ez dago euskeraz erabat osatuta. Eta hemen ia zehaztu egiten da, eta esaten da gaztelaniaz, de los correspondientes pliegos entre los técnicos afectados, bueno, esaten da azterketa bat egiten nahi dela, para lograr en un plazo de 6 meses ponemos al día. Euskeraz berriz, epetaz ez da hitz egiten, eta, bueno, nik uste eta hau osatu egin beharko litzatekela, zete honek gero konfusioak ekar ditzazke ia euskeraz idatzi dan, ala erderaz idatzi dan, eta zein dan benetan baliagarria. Eta gauza bera gertatzen da, irailarekin. Irailekoa da 0,9 Eta gero hemen nik galderatxo bat egin nahiko dut, 6 hilabeteko nolabaiteko epe hau kalkulatzeko garaian, zeuki da kontuan eta benetan epe haue betetzeko mungean bai ala ez. Edo da berriren nolabait gaia lasaitzearen, zedekaro hemen, dakarkigun lankarga da kristorena ez da. Eta ez dakit, honek amaieran hori izango dun, ze klaro, neratzetik ez dago bakarrik benetan orain, nolabait milak lehen hau maigainan jarri don legalidade horretan, ere gu legalidadea urratzen ari garela, honen atzetik dirutza badago. Hau da, nik uste dut hemen, reforzoko pertsonak kontratatu direla, torri direla, lan bat egitea, eta hori, benetan baita ere, dirutara eraman da, baloratu egin behar da, ez da? Bueno, bi gai horiek, nola hartu den referentzialtasun hau, ea zertan oinarritu den, 6 hilabetera edo, egunean ia jarrita egongo direla, ze balorazioa egin den, eta nola neurtu den, eta gero, pixka bat, hori ez da, hori gero dirutara eraman da, bertze horrek ze koste eduki dezaken. Eta nik uste dut honek prebio bat eskatzen dula, eta prebioa da, zegertatu dan edo zegertatzen ari dan udalean, hainbat eta hainbat nolabait, lizitazio, luzatuz, ez da? Orduan, ez dakit ze pasatzen da, antolaketan fallatzen dugu, efektibidadean fallatzen dugu, ez dakit ze gertatzen da, baina zerbait gertatzen da. Zerbait gertatzen da. Eta kuriosoa izango litzateke baita ere, ikustea, izenetan eta zeintzu diran gehienetan gainea nun, ze delegaziotan kargatzen dira gehienetan horrelako atzerapen hauek. Hori, behar bada beste momentu batean, ez dakit hain erantzuteko mun gauden, zaudeten, ez dakit nola, ez da? Hori alde batetik. Eta bigarrenan euken pixka bat, nik uste dut gaur hemen egindan pleno honetan, irudi bat ateratzeko moduan gaudela, reflexio personal bata, eta reflexio personal horrek narama gauza bat norabait hemen adieraztea, ez da? Eta da, batzutan benetan gaiak ondo landu gabe ekartzen ditugula. Honek esan nahi duna da, askotan, gaia heltzen dela, berriro uzten dela, urrena berriro heltzen da, plenorako ataritan gaudenean erditxo eta hor gabiltzala. Orduan, nahi honek kriston kezka ematen dit, ze antolaketa mota daukagun, eta ze jarraipen sistematikoa, eta honek esan nahi do, antolaketa, ze jarraipen sistematikoa egiten diegun gaiei. Bat, hor uzten dut. Okerrezpanago, legealdi hontan hasieran, hasi ginen, udalaren antolaketa hitz egiten. Aztu dugu. Uraia aztu zitzaigun, eta, gobernuan dauden bi alderdi, bilatu dute bere nolabaiteko errepidea, eta hor jarraitzen dugu. Batzutan, nik uste dut, ematen zaikun tratuarekin, enbarazoa eta dana egiten degula adierazten zaikula. Hori esan beharra dago. Eta egiten dien eskariak, hain zuzen ere, ez dugu bakarrik nolabait kontrolerako eskubidea, oposizioan gaudenok, ekarpenak ere egiten ditugu, baina ekarpen horiek batzutan zakarruntzian gelditzen dira. Eta hau tamalezkoa da. Tamalezkoa dalako diot,
Bain zuzen ere, gaur berriro ere, mai parekidearen sistematizazioan hartutako konpromisoak betetzen ari ez garelako. Eta honek, lidergo bat badauka, norbait bada, honen erantzule. Norbait bada. Eta, ez dakit, legealdearen amaieran gaude, ez dakit gauzak konponduko diran, ez diran konponduko, baina honi benetan, erabat, kezkatuta nago, ze azken batean, badirudi gurpil honetan, oitxurak eramaten gaitxula, oitxurea, eta ez dakit, hori ez, udala berritu behar dugu, udala modernizatu behar dugu, udala ez dakit zer egin behar dugu, hor daukagu talde bat, udalaren antolaketaren inguruan, ez dakit ni zertaz hitz egiten, orain dio ez diguzue esplikatu erekin, eta uste dut, diru publikoa dela, tartean dagoena, eta eskubidea daukagula jakiteko zertan aridan udal hau. Eta ez daiku esplikatu. Gero, aigea ikusten, udala kontratazio berrik egiten ari dela. Inork ez digu esplikazioik eman, benetan, nundik etorri dan behar hori, zehazterketa egindan, nun oinarritzen dan, ez dugu ezer jakin. Ez dugu ezer jakin. Ikusi ditugu aurpegi berriak udaletxean, eta egunon ez beida ni berria naiz, ontara etorri naiz, eta hori da besterik ez. Hori besterik ez. Eta, bueno, ia ez dakit ez, gehiagotara ez dakit ematen don. Uste dut, maigainan jarri ditu dela galdera pilo bat, galdera horiek ez dakit erantzunik izangote duten, orain arte behintzat ez dakit entzun egindan, haitxu bai, entzun ez dakit, baina erantzun gabe segitzen dutela puntu pilo batek hori garbi dago. Orduan, ez dakit, benetan, ez dakit. Nik bai badakit. Eta, gauza batzutan erantzungo dek. Kontratuak aipatu dituzu, ez dakizula, seiepetan edo hori nola dagoen. Gogoratu behar dugu, legealdi hasieran jaso genuen kartera regolizatzeko kontratuak edo baita hor zegoela eta hori lantzen ari garela. Nik uste legealdi honetan hainbat kontratuei aurre bakarrik ez egin, baizik eta baita indarrean eta bukatzear dauden kontratu dira baita aurre egin diegula. Eta gainera, datozen 6 hilabetetan, importantenak diren kontratuak baina bere erateko dira. Nik uste gainera reparoa esplikatzen hasi zenean argi eta garbi utzi detela, hainbat zerbitzu martxan ditugula, EPEA dutela hemen udaletxean teknikaren aldetik, eta horiek lantzen daudela EPE lapur batean aurre egiteko, eta zoie bakarrik, baizik eta gaina zerrenda honetan ez dauden beste batzuei ere. Gaiak landu gabe etortzen direla. Nik uste, gaiak osotasunean landuta etorri izan dira. Beste gauza bada, azkenean, larri gabiltzalako denboraz edo abar, baten bat, gainen utzi batzen dugula, zubera bakaleko garajeak izan den kasuan, baina, hori hortxe dago, gaia landuta dago, falta dira bi gauza zehazteko, edo gauza zehazteko, eta hori baita zehazten gaude. Betxatzen genuen, momentu ontako landuta egon gozala. Beste guztiak, nik uste oroar, landuta ekarri direla. Ordenantza fiskalak, azkenean zuek azalketa egin dezue, eta zuen proposamenak landu dituze. Baina hemen baita, gaizerrendan baita badare, aurreko legealdian egin beharreko gai batzuk, orain egiten ari garen, garbigunea adibidez. Garbigunea orain honetan 6 urte da, inauguratu zela garbigunea. Eta guzti hori planifikazio mailan egin gabe zegoen, eta gu ari gara hori egiten. Eta goen pausoak eman ditugu, paua nartu dugu, eta ez bakarrik paua, ezek eta ja martxan ditugu, konstatazio konbenioa eta repartizazio eta organizazio proiektuak ere. Hortaz, nik uste lanean bai gaudela eta gaiak lantzen ari garela. Enbarazo, ez. Enbarazo, hori zuriko suntu izango da, zuk hitz egin dezu, oain nik hitz egingo dut. Gure ustez, ez da enbarazoa. Beste gauza bada, gure artean ez dagoela konfidantza. Hori da benetazko problema. Baina hortik aratago, legaldi honetan, martxan jarri ditugu, hainbat partaidetza prozesuak. Guztiak parte hartzeko gobidatu zaudetenak, eta gaina guztiak batzutan parte hartzen zaudetenak.
ez dugu aipatuko, baina aipatu ditugulako. Eta kontatu berriak edo, agian hor arrazoia ezu, agian izan diren horrezkapenak edo ez ditugula agian kontutan hartu, egin berri, Gobernu agian aipatzeko, agian bat emate esan dugu, eta beste batzuk ez ditugu esan. Hor itxekena, igual agian arrazoia izango duzu. Ez, nik galdera bat bakarrik, gai ez aldatu zera bat, jakin nahiko nuke, uste tiraiak 18 bildu ginela, oian guren bueltan, eta, han hainbat gauza aipatu genitun, orduan, jakin nahiko nuke ea inventarioaren bueltan egin bartzien lanak egin dian, eta ean aipatu zen, guain entzun dugu, itxi egin dala, izten ari da nola bait, eta ean aipatu zian gauzak handik atera dian, edo jaitsi dian, edo zerbait egin dan, bilar hortan aipatu zen bezala, baliozko gauza oso garrantzitsua daudelako. Gai honetan ere, alderdi guztiok gomendatu genituen bilera batetara, Oiango baserriko sukaldarekin egoteko, eta bertan geratu ginen maili horretan, urriak 2-9 egingo zala azkenen inventario hori, eta beraiek hortun jungo zirela, eta segurtasun horrek hortuko genitu dura. Inventarioa eginda. Orduan, txostena zehazten ari dira, eta txostena itxita dagoenean, basatuko zaizue, horretaz baita hitz egiteko. Eta, segurtasun neurriak edo baitzate ageria baita geratu ziren, eta horietan, momentu honetan panelatzen ari dira edena, eta, segurtasun bezatekin baita ari dira aztertzen, gauza nola hobetu daitezkeen, eta, horiek noski, Gobernu batzordean aipatuko ditugu. Baina ez da ez erratera handik, orduan, ulertzen duten ez? Ez, oraindik ez, hori zehazten daudelako, eta EPEA jarri genuen, 15 eguneko EPEA, inventario egin ondoren, eta lehen neurriak hartu ondoren, zuekin elkartu eta ja jarretzeko. Baina, barkatu, gurekin zer adostu behar da geizteko edo? Informatu. Nahi gustatuko eritzaiak esan, denbora aurrera doa, eta, aktan jaso dadia, guk esan gendula hor, lehenengo egunetik, hori usten den egunetik horko gauza batzuk, ez ditut esango, ze azkenan badirudi publizitatea egiten ari gala, baina gauza batzuk lehenbailen jetxi behar diela, eta gustatuko eritzaiak aktan jasotzea, ez baldin badia jetxi eta malapurutarik baldin badago, esan da lehenengo egunetik arriskua eunea baino gehiago dagoela hor norbait sartzeko, jaso da dia, eta erantzuleak izango zeakela. Teknikariek bentsate, teknikarien iritziz, egin dugu bereak esan digutena. Eta zerbait, asteburu honetan, zerbait ustete polizikin eta arzainakin... Eta segurtasun neurriak hartu dira. Ez bakarrik polizik mailan, bezik eta bestelakoak ere. Pleguan bertan jasota dago, hori da eredu bezala hartu duguna, inventarioa berriz ere egiteko.